Bueno, ba, egunon denori, eskerrik asko, lehenik eta behin, etortzeagatik gaurko saiora. Badakizue 10 aurkezpen dauzkagula, zientziak eta naturzientziak arlotakoak, eta gogorarazi nahi dizuet aurkezlei 10 minutuko epea duzuela aurkezpena egiteko, eta gero jarraian ba 3-4 minutuko tartetxo bat izango dugu, ba bururatzen zaizkizuen zalantzak edo galderak egiteko aurkezlei, bai? 5 minutu berandu goazenez, ja emango diote hitza lehenengo gure aurkezleari, Miren Aldasoro da, bera, eta bere lanak handitzen Ferrax-Agusarren garapena eta dietaren aldaketa izango da. Bueno, egunon guztioi, izen baluruan ikusten duzuen bezala, nire ikerketa Xaguzarrekin egiten dut, eta atal honetan Xaguzarren dieta aztertzen dut, baina azkuntzarekin erlazionatuta. Bueno, hasteko pixkat kokatzen gaian, dakizuen bezala, bugaztun guztiok hazi egiten gara, ez? Jaiotzetik, lehenengo denbora zehatz batean, heldutasuna era iritsi arte, hazkuntza prozesu bat jasaten dugu. Hori izan daiteke, alde batetik garapen fisiko bat ematen da, baina baita ere ikasketarekin erlazionatuta dago. Eta hau bereziki ematen da harraparien kasuan, ez? Eizan ikasi behar dutelako. Eta honek guztiak egiten duena da, edo eragiten duena da, garapenean zehar, edo hazkuntza hortan zehar, dieta aldatzen joatea. Hau, hainbat ugaztun taldetan oso aztertua den arren, nire kasuan Xaguzarrekin egiten duan ez lan, kasu honetan Xaguzarretan ez da gehiegi aztertu. Eta zein da Xaguzarren kasuistika edo. Hauek ere bai, garapen fisiko bat jasaten dute. Baina, beste ezaugarri bat daukate Xaguzarrek, gainontzeko ugaztunek ez dutena. Bueno, edo ugaztun guztiek ez dutena. Ekoko kapena. Segurenik batzuek igual badakizue, baina beste askok ez, orduan. Zertan datza ekoko kapenak? Xaguzarrek emititzen dituzte frekuentzia altuko soinu batzuk, eta gero oihartzuna jasotzen dutenean, oihartzun horren arabera orientatzeko gai dira, ez? Izurdeek edo balek egiten duten bezala. Eta garapenarekin ekoko kapenaren soinu hori eta ere bariatzen doa. Orduan, dauzkago garapen fisikoa eta ekoko kapena hori badakigu badela, baina ez dakigu hauek ikasketa prozesu bat jasaten duten, animalia sozialak izanik, eta ez dakigu erez, azkenean dietan aldaketarik ematen ote denez. Bueno, bazkatze optimoaren teoriak esaten duenez, ez beldurtu, esaten du energia gastua eta lorpenaren artean oreka bat egon dela. Zer esan nahi du honek? Irudian ikusten dituzue, otxo batzuk, ez otxo talde bat, bisonte bat inguratuta daukatela. Kasu honetan, otxo taldeak bisontea izatu dezake, bisonte horrek energia asko emango die, baina guztien artean, energia gastu hori ez da oso handia izango. Aldiz, otxo bakarra izango bagenu, ezingo luke bisontea izatu. Eta adibidez, konformatuko litzateke, ez dakite, erbi batekin edo untxi batekin, ez? Energia lorpena txikiagoa litzateke, baina gastua ere txikiagoa da, eta orduan oreka bat bilatzen dute edo topatzen dute. Orduan, hau, Xaguzarretara pasatuz eta hazkuntzara isladatuz, pentsatu dezakegu, Xaguzarkumeek egan eta izan hasten direnean, oraindik ikasten edo teknika garatzen ari direnean, bilatuko dituzela harrapakin errexak, nahiz eta energia lorpena txikiagoa izan, ez? Eta orduan, nire tesiaren atal honen helburua zein da? Ferrax-Xaguzarra direla Xaguzarren barruan talde bat garapena eta dieta aztertzea. Kasu honetan dauzkagu hiru espezie, Euskal Herrian hiru Ferrax-Xaguzar espezie daude, hiruak tamaina ezberdinetakoak eta frekuentzia ezberdinetan emititzen dutenak. Eta hiru galderari erantzuteko helburuak gaude. Nola garatzen diren edo hazkuntza hori nola ematen den bereziki fisikoki? Gazte edo eizan hasten diren
individuo hoien eta helduen artean dieta ezberdina den, eta azkenik, ba, orain komentatu dudan teoria horri jarraiki, ba, gazten dietak eantzekoagoak diren, ba, bereziki hori ez, harrapakin ba, erresiak izatzen dituztelako. Bueno, eta hau da gure laginketa, saguzarrak izatu, bueno, izatu ez, harrapatu behar ditugu sarez, gero askatu da egiten ditugu minik eman gabe, eta hainbat neurri edo ezaugarri informazioa hartzen dugu, badina, sexua, hainbat tamainarekiko erlazionatuta dauden neurriak, kokokapenaren frekuentzia hori, eta gero dieta zertzeko gorotzak jasotzen dizkiogu. Bueno, lehenengo galdera horri erantzuteko, hemen gauza asko daude, baina beldur gabe, garapen parametro batzuk hartzen dizkiogu, ba, frekuentzia, pixua, besaurraren luzera dagola tamainarekin erlazionatuta, eta osifikazio maila, hori da, bueno, gure zurrak osatzen duazen enean ez kartilago zatia txikitu egiten da, orduan, zenbat eta kartilago gehiago izan, orduan eta individuo gazteagoa izango da. Eta azkenik ere, sexua kontutan hartu behar. Bueno, detaile handitan sartu gabe, ikusten duzu kolorekin pixka bat patroiak ezberdina direla besterik gabe. Hemen egin genuena izan zen parametroak beraien artean erlazionatu eta ikusi ba erlaziorik baute zen eta edo ez. Xaguzar mediterranearen kasuan bakarrik bi parametrok zeukaten erlazioa, frekuentzia eta osifikazio maila, hori garapena frekuentzia horiek ezaugarri hori, eta adibidez handiaren kasuan, ba, azkenean gutxi gora bera parametro guztiak zeuden erlazionatuta. Horrek ze islatzen du? Ba, besterik gabe, garapen eredu ezberdina dituztela. Eta hortartean agertu den simbolo horrekin adierazi nahi dudana da, txikiaren kasuan ikusi genuela ezberdintasun bat ikusi genuela arreta hemen artean. Emeak kasu honetan arrak baino handiagoak zirelako eta frekuentzia altuagoan emititzen zutelako. Bueno, eta dietara pasatzeko. Nola dakigu ze janduten animaliek? Gorotza jasotzen ditugu eta gorotzetan jandutenaren hondarrak ditugu, ez? Horrei ADNA edo DNA ateratzen diogu eta kantitate hori emendatu behar dugu gero identifikatu alizateko. Behin identifikatuta eta sekuentziatuta, azkenean lortzen duguna da, ba, jandutenaren zerrenda bat besteria be. Eta hau da, dietaren emaitza. Ikusten duzuenez, ba, patroiak ezberdinak dira, espezietik espeziera. Ba, eskubiko espeziak bereziki sitxak jaten ditu, gaueko tximinetak ez, txikiak ba, euliak, eltxoak eta horrela jaten ditu eta haundienak ba, kasu honetan haundienaren dietan kakalardoek oso garrantzia handia dute. Zer esan nahi du honek? Ba, espezie bakoitza oso espezializatuta dagoela dietari dagokionean. Eta sartzen bagara esan duen bigarren galdera hartan gazteren edo izan hasten diren hoien eta helduen artean dieta ezberdintasunik baute dago. Ba, bueno, hau dira gazten eta helduen dietak konparatuta lortzen dugun emaitza. Ikusten duzen bezala, lehenengo kasuan helduen eta gazten artean dieta oso ezberdina daukate, bakarrik partekatzen dutena edo berdin jaten dutenaren partekatze hori 117 besterik ez da, osea oso gutxi. Eta beste puntan daukago ferrexaguzarra handiaren kasuan. Oso dieta antzekoa dituzte, iaia 180-era iritsita. Beraz, gainezarpen ezberdina daukago. Eta espezietik espeziera o espezien arteko dieta horiek konparatzen baldin baditugu, ba, bueno, helduen kasuan, hau da daukagun irudia, lehen ikusi dugun bezala, oso dieta espezializatuak dituzte, beraz, gainezarpenak ez dira, edo partekatze horiek ez dira oso handiak, gehienez, 120-eko erena baino pixkat gutxiagoko antzekotasuna dute, handia eta txikiaren artean. Eta, ezberdinena, handia eta mediterranearek. Baina, gazteen dieta konparatzen baditugu, ikusten da, patroia aldatzen dela, ez? Orokorrean, balioa handiagoak lortzen ditugu, beraz, naiz eta oraindik oso ezberdinak izan, ba, pixka bat antzekoagoak badira, ez? Orduan, gazteen dieta antzekoagoa, eta gure galdera da, eta hau zergatik. Bueno, horretarako, egin genuena izan zen, harrapakinak
harrapakinen edo dietaren garrantzitsuarenak ziren espeziak hartu, hainbat neurri hartu, bai tamaina, egakera, habitata eta bueno, gogortasun eta olako neurriak hartu genituen, eta ezaugarri horiek, harrapakinen ezaugarri horiek erkatu genituen, bai xauzarren ezaugarriekin eta ikusi nola erlazionatzen zen dietaren bitartez, ez? Eta bueno, ba, patroi orokor aman komun bat lortu genuen. Esperotakoarekin batera, ba, garapena aurrera egin ala, ez jaiotzetik edo izan hasten direnetik heldura iristera, ba, evoluzio bat edo aldaketa bat ematen da. Individuo gazteenek ba, harrapakin txikiak, biguinak eta mantxoak errasak eizatzen dituzte, eta geroz eta harrapakin konplexuagoak eizatzen hasten dira, ba, azkuntza horrekin batera, azkenean harrapakin haundienak, gogorrenak eta azkarrenak eizatzen bukatu arte. Eta beraz, hiru galdera genituen eta hiru ondorio ditugu. Lehenik eta behin ikustea garapena, ba, naiz eta espezie antzekoak izan, ba, modu ezberdinean ematen dena, azpimarratzekoa bigarren, bueno, tartean zegoen espezie horren dimorfismo sexuala edo arreta hemen arteko ezberdintasunari. Gazteen dieta, bueno, gazte eta helduen arteko dietan ezberdintasun hori, ba, espezietik espeziera aldatzen dela, ez? Batzuk oso antzekoak ziren eta beste batzuk oso ezberdinak. Beraz, horrek iradokitzen du espezializazio modu ezberdinean emango dela batean eta bestean, hori aztertzeke eta etorkizunerako. Eta azkenik, ba, naiz eta dieta oso ezberdinak izan, espezie bakoitzak oso espezializazio maila handia duten, ba, garapenarekin edo azkuntzarekin batera doan patroi berdina edo amankomuna erakusten dutela. Eta osondo, eskerrik asko. Eskerrik asko, Miren. Baten batek galderarik Mirenentzako? Bai, ez jakintasunagatik, hiru espezie habitata konpartitzen dute eta hala ez bada izan leike espezializazioa ordezagian harrapakinen ugaritasun erlatiboa desberdina izatea habitat bakoitzeko edo bueno, horre komendatu dizuedan bezala bueno, uste dut komentatu dela igualez. Egokokapenak balioz berdina dituzte. Batzuek altuago emititzen dute eta beste batzuek bajuago. Eta horrek eragina dauka bai habitatean eta bai detektagarritasunean. Osea, zenbat hori azkenean dira uinak, ez? Eta uinen tamainaren arabera ba, gai dira gauza handiagoak edo txikiagoak identifikatzeko. Orduan, ba, ferraxa guzarra hundianak, o hundiak, emisio o frekuentzia baxuenak emititzen ditu, eta hori espazio zabaletan ibiltzen da, eta ikusi duzuen bezala, ba, kakalardoak eta olako gauzak izatzen ditu, gauza hundiagoak. Frekuentzia altuena erabiltzen duena txikia da, hori bereziki basoetan ibiltzen da, baso sastrakadietan, eta gauza txikia jaten ditu. Orduan, kombinazio bat dago, ez? Hautaketa prozesu, osea, azkenean habitat ezberdinak erabiltzen dituzte, baina eskuragarritasunak ere zer ikusia dauka, baina argi dagoena da, behintzat espezie bakoitzaren barruan, gazte eta, bueno, gazte esaten diogunean, urte hortako individuak eta helduen artean habitata berbera da, baina ba, gaitasun eta horien arabera, ba, hori dieta aldatzen dela. Zagit erantzun dizuen. Beste galderarik? Bakarrik kuriositate modun. Osa, esan duzu, neurtzen duzuen faktore bat dela osifikazio, maia. Osifikazioa. Hori nola neurtzen duzu, eh? Ez da gauza oso komplikatua. Besterik gabe, bueno, xaguzarren
hegalak zabaltzen dituzunean, bueno, haiek hegalak azkenean dira haien behatzak. Eta behatzen epifisia edo bueno, behatzen hezurren artean da ikusten da, osea, zuzenean argiaren kontra jarrita ikusten da kartilagoa duten edo guzti zurruna den. Orduan, zuzenean momentu horretan jakin dezakezu, ba, heldua den edo urte hortan jaioa den. Eta gero, gazteen artean edo urte hortako indibiduen barruan ikusteko gara, bueno, maila zein den, ez? Besterik gabe argazki bat aterata eta ba, atera genuen neurri bat, baina sin más, osea, azkenean zenbat eta besterik gabe da, zenbat eta kartilago zati handiagoa izan, gazteagoa da eta tamaina txikiagoa baldin bada helduagoa, besterik ez dauka beste munduko ezer. Ba, oso ongi hemen txutziko dugu, mila esker, Mire. Gure urrengo izlaria, Amaia González da, berez Baione Amuategiren ordez dator, eta bere lana mintzeko kolesterola bakteriotoksinen aspaldiko laguna. Kaixo, egun on guztioi. Nire izena Amaia González da, eta ikusten duzuenez ez dut aurkeztuko dudan ikerketan parte hartu. Gaur egun, gaur nire lankide Jone Amuategiren partez nago hemen, bera tesiko estantzia egiten dagoelako Estokolmon. Aurkeztuko dizuedan lana, nazioarteko ikerketa artikulu honetan oinarrituta dago, batez ere. Jonek lan egiten duen ikerketa taldeak toksina bat dauka aztergai. Ziurrenik toksina hitza entzutean, ba, konposatuko kaltegarriak etorriko zaizkizue burura. Izan ere, toksinak zelulak kaltetzen dituzten erremintak dira, eta bizi eremu guztietan aurki daitezke, bakterioetatik gizakietaraino. Molekula txikiak dira, peptidoak edo proteinak, izan daitezke eta beren eginkizunak gauzatzeko mekanismo desberdinak jarraitu ditzakete. Hortaz, haien toksikotasun maila ere aldatzen da. Joneren taldeak bordetela pertusiz bakterio patogenoak ekoiztutako proteina bat aztertzen du. Adenilato ziklasa toksina, agian entzun duzuena. Aipaturiko bakterioak gizakiak kutsatzen ditu, kutsutzestula izeneko arnazbideetako gaixotasuna eraginez, oso kutsakorra dena. Hala ere, txertoei esker, herrialde garatuetan asko jaitsi da kutsatze eta hilkortasun tasa. Osasunaren munduko erakundearentzat arriskutsua da oraindik hala ere. Batez ere aur eta jaio berriei eragiten die gaur egun. Toksina honek gure immunitate sistema erasotzen du, zelulain mintzak zulatuz poroak eraginez eta horien heriotza eraginez. Ondorioz bakterioa errazago ugaltzen da gure gorputzaren barnean. Mota honetako toksinak jariatu egiten dira eta zelula ostalariaren mintzera iristean egitura saldatzen dira. Konkretuki, mintzean zertatzeko aldez aurretik uretatik babestuta zeuden eskualdeak agerian geratzen dira. Hainbat dira portaera hau duten toksinak eta biofizika eta biokimikari esker haien funtzionamendua egitura eta bar ezagutu dezakegu. Agian ezagun zaizkizue difteria toksina edo antrax toksinaren babes antigenoa mota honetako toksinak dira. Adenilato ziklasa toksina asko ikertu den arren haren egitura zehatza eta ezin izan da deskribatu oraindik. Are gutxiago zelula ostalariaren mintzean har dezakeen itxura. Joneren taldeak horri erreparatu dio azken urteetan. Lan honetan adenilato ziklasa toksinak mintzeko kolesterolarekin elkarrekintza espezifikoa ezartzen duela frogatu nahi izan dute. Horrez gain, proteinaren hainbat eskualdetan kolesterola espezifikoki errekonozitzen duten lau motibo desberdin deskribatu dituzte. Krak edo alderantzizko kark motiboak, zenbait proteinetan agertzen diren motiboak dira eta kolesterola espezifikoki ezagutzen dute. Eta, bueno, nahiko kontserbatuta daude. Orain, euren helburuak betetzeko egin dituzten esperimentuak eta emaitzak aurkeztuko dizkizuet.
lenda bizi eta laburki azalduz, proteina konposizio ezberdinetako bezikulekin, bezikuletara lotzeko gaiote den aztertu dute. Eta horretarako sakarosa gradientea erabili dute. Lotura unekoak neurtzean, proteina kolesterola duten bezikuletara gehiago lotzen dela ikusi dute. Eta horretarako, kolesterol gabeko mintzekin konparatu dituzte emaitzak. Aurreko emaitzak osatzeko asmoz, AZ-ek eritrozitoak zulatzeko duen gaitasuna neurtu dute, espektrofotometria teknika erabiliz. Laginen uhertasunaren jaitziera neurtu dute eta eskuratutako emaitzak eriotza tasa bezala interpretatu dute. Kasu honetan, leian oinarritutako esperimentu bat burutu da. Izan ere, eritrozitoen lisia neurtu aurretik, AZT konposizio ezberdinetako bezikulekin inkubatu da. Beraz, proteina bezikuletara lotuz gero, ezin izango da eritrozitoen mintzera lotu eta hauek zulatu. Horren bestez, esperimentu hauetatik ondoriozta daiteke AZT-ren hemolisi gaitasuna nabarmen jaisten dela aldez aurretik kolesteroldun bezikulekin inkubatzen baldin bada. Aurreko atalean, toksinaren eta kolesterolaren arteko elkarrekintza espezifikoa dela baieztatu dute. Hemen, kolesterola espezifikoki ezagutzen duten motiboen identifikazioa eta deskribapena egiten saiatu dira. Literaturan irakur daitekeenez, eskualde hauetan ageri diren aminoazido zentralak aldatuz gero proteinen eta kolesterolaren arteko elkarrekintza murriztu egiten dela edo ezabatu daitekeela ikusi dute. Hori dela eta AZ-ren zenbait proteina mutante prestatu dituzte. Konkretuki, fenilalanina aminoazidoa alaninaren gandik aldatu dute. Kode honetan ikusi dezakezuenez. Zenbakia aminoazidoaren posizioari egiten dio referentzia. Behin mutanteak prestatuta, zenbait esperimentu egin zituzten. Lehenengo, mutatutako proteinen hemolisi gaitasuna aztertu dute eta irudian ikus daitekeenez, kasu guztietan kolesterolaren errekonozimendurako motiboak mutatzean AZ-ren aktibitatea aldatzen dela ikusi dute. Horietako batzuek, azken bioiek, ikusi dezakezuenez, proteinaren lisi gaitasuna nabarmen murriztu dute. Baliteke motibo horiek proteinaren jarduera poroe eragilean parte hartzea, zeren eta zertatzen direlako mintzean eta poro egituran parte hartzen dutelako. Azkenik, proteinaren aktibitate zitotoksikoari ere erreparatu diote. Literaturan deskribatu denez, toksina honek zelula zolaren ostalariaren zitozolean AMP ziklikoaren gehiegizko sintesia eragiten du, zelularen eriotza gauzatuz. Eta esperimentua egiteko, makrofagoak inkubatu dira proteinarekin, eta ekoiztutako AMP ziklikoaren kontzentrazioa neurtu da, kit espezifiko bat erabiliz. Irudian ikus daitekeenez, mutatutako proteinek zitotoksikotasun gutxiago eragiten dute kasu guztietan. Argi dago, kukutxestula bezalako gaixotasun kutsakor eta hilgarriei aurre egiteko, patogenoen erazorako tresneria eta mekanismoak zein diren argi ulertzea ezinbestekoa dela. Hori egiten saiatu dira lan honetan. Horrez gain, proteina poro eragileak ikertzeak proteinen egitura aldaketak hobeto ulertzeko balio izan du, oro har. Izan ere, egitura aldatzen duten beste zenbat proteina batzuk ere daude eta antzeko mekanismoak erabiltzen dituzte. Ornodunen immunitate sistemako hainbat proteinek adibidez edota proteina amieloideek. Ikerlan honetatik ondokoa ondorioztatu daiteke. Adenilatoziklasa toksina mintzeko kolesterolari espezifikoki lotzen zaio, lau motibo funtzional erabiliz. Motibo horiek mintzekin elkarrekiteko bi eskualdetan kokatzen dira, ez dira familia bereko beste toksinetan ageri, toksinaren funtzionamendu egokirako ezinbestekoak dira, eta toksinaren aktibitatea murrizteko itun molekular aproposa izan liteke. Beraz, etorkizunean, aipatutako lau motibo izolatuetan jarri nahi dute arreta. Mintzin gurunean daudenean horien egitura zein den zehaztu nahi dute. Eta kolesterolaren presentziak horien egituran aldaketarik eragiten ote duen aztertuko dute. Horrez gain, mintzetan zein orientazio hartzen duten ere aztertuko dute. Eta mutazioek motibo horien egituran izan ditzakeen efektuak ere aztertuko dituzte.
Azkenik, motibo horien ezaugarri funtzionalak ikertzeko asmoz, ba, proteina osoaren aktibitatea inibitzeko gaiote diren ikusiko dute. Bueno, hause izan da dena, eskerrik asko zuen arretagatik. Eskerrik asko zuri, Amaia, baten bate, galderarik badu Amaiarentzat? Bueno, bestela hor deko zue Joneren elbide elektronikoa, eta berari galdetu aldio zue, ze nik ez naiz aditua gaienetan. Bale, baus ondo, mila esker, Amaia. Gure urrengo izlaria, Ana Blanco da, eta bere lana vitamina hidrosolubleak Euskal Herriko mendiko zaldia arrazako behorren esnean. Karakterizazioa eta edoskizaroaren zeharreko evoluzioa. Bueno, kaixo egunon, ni Ana naiz, eta gaur Euskal Herriko mendiko zaldia arrazako behorren esnean dauden vitamina hidrosolublei buruz hitz egingo dizuet. Hasteko, jakin beharra dago, Euskal Herriko mendiko zaldia Euskal Herriko arraza autoktonoa dela eta batez ere ekoizpen estentsiboan maneiatzen dela. Eta gaur egun desagertzeko arriskuan dago. Gaur egun, zaldia arraza batez ere mosalaragia ekoizteko erabiltzen da eta gure proposamena ekoizpen hau behorresnearen ekoizpenarekin dibertsifikatzea da. Eta zergatik behorresnearekin? Bueno, behorresnea batez ere Asian kontsumitzen den produktua da, eta azken hamarkadetan Europara ere hedatu izan da. Asian batez ere bere formatu hartzituan kontsumitzen da, kumis edo airak deitzen den produktu moduan, eta gaixotasunak sendatzeko erabiltzen da batez ere. Haien artean bat tuberkulosia, bihotz gutxiegitasuna, ultzera peptikoak, azaleko arazoak eta bar. Europan aldiz, giza esnearen ordezkari bezala ere bilizan da historikoki eta gaur egun batez ere kosmetikoak egiteko erabiltzen da. Ikusi dezakezuenez, behor esnea beti lotu izan da osasunarekin, baina honen inguruan dauden ikerketak oso gutxi dira gaur egun. Bestalde batetik, ongi ulertu behar da zer diren vitamina hidrosolubleak eta haien garrantzia zein den. Bi vitamina mota daude, hidrosolubleak ala uretan disolbatzen direnak eta liposolubleak ala gantzetan disolbatzen direnak. Eta vitamina hidrosolubleen barruan, vitamina ezberdinak daude, estruktura kimiko ezberdinarekin, haien artean C vitamina eta betaldeko hainbat vitamina. Vitamina hidrosolubleak hainbat prozesu metaboliko eta fisiologikoetan hartzen dute parte, batzuek funtzio antioxidatzailea daukate ere, baina bakoitzak bere funtzio espezifikoa dauka. Horregatik, vitamina hidrosolubleen gabeziak gaixotasun eta patologiak ekar ditzake, haien artean ba eskorbutua, beriberi, arantzabifidoa eta bar. Eta guztia dela eta, vitaminak gizakiontzat ezinbesteko konposatuak dira. Vitamina hidrosolubleak hainbat produktuetan aurkitu daitezke, batez ere barazki eta frutetan, baina baita ere lekaletan, zerealetan, urretan eta baita haragi, organo eta esnekietan ere. Gainera azken hauek bereziki garrantzitsuak dira B12 vitamina iturri direlako, izan ere vitamina hau ez da landare jatorriko produktuetan aurkitzen. Eta behorresneari dagokionez, vitamina hidrosolubleak oso gutxi ikertu dira gaur egun. Horregatik, markatu. Nire ikerketaren lehenengo helburua Euskal Herriko mendiko zaldia arrazako behorresnearen vitamina hidrosolubleen profila karakterizatzea da eta bigarrena edoskitzaroak eta ustiategian egindako erabilerak vitamina horien edukian izan dezaketen eragina ulertzea. Eta ikusteko nola ikerketa oso gutxi dauden gaur egun, hau izan da behorresnean 10 vitamina hidrosoluble aldiberean aztertu duen lehenengo lana. Eta horretarako teknika analitiko aurreratuak erabili izan dira. Ikerketarako esne laginak 3 abeltegi ezberdinetatik jaso ziren, abeltegi bakoitzean 6 behor jetzi genituelarik. Esnea edoskitzare osoan zehar jaso zen, maiatzetik uztailera astean behin eta abuztutik urrira bi astean behin.
Abeltegien arteko ezberdintasun nagusi bat behorren elikadura izan zen. Izan ere, lehenengo abeltegian behorrak baskatzen egon ziren hilabete batez bakarrik, eta gero belarren eta fruta eta patata nasketa batekin elikatu ziren. Eta bigarren eta hirugarren abeltegietan baskatze denborak, hau da, larreetan baskatzen egon ziren behorrak edoskitzare osoan zehar. Eta uztailetik aurrera bakarrik suplementatu intzen elikadura hori belar moztu edo onduarekin. Bale, hauek dira lortu genituen emaitzak eta hau pixkat hobetu ulertzeko pixkanaka joango gara. Lehenengo helburuari erantzuteko, lehenik eta behin behorresnean lortu genituen emaitzak ikusiko ditugu eta behi eta giza esneekin konparaketa bat egingo dugu. Behorresnean aurkitu zen vitamina ugariena C vitamina izan zen, eta ikusi daitekeenez bere edukia behi esnean dagoen edukiaren antzekoa da, eta bi kasu hauetan giza esnean baino eduki askoz txikiagoa topatu zen. Baina behi esnearekin daukan antzekotasunagatik eduki nabarmena dagoela esan genezake. Bigarren vitamina ugariena B5 vitamina izan zen, kasu honetan ere behi esnearen eduki antzekoa aurkitu zen, baina C vitaminan ez bezala behor eta behi esnean dagoen B5 vitamina kopurua giza esnean dagoena baina altuagoa da. Horregatik ere, ba, eduki nabarmena dagoela esan genezake. Urrengo vitamina ugarienak B3 eta B6 vitaminak izan ziren, kasu honetan edukian nahiko basua zen beste esneekin alderatuta. Eta azkenik, aurkitu genituen vitamina minoritarioak B2 eta B12 vitaminak izan ziren. B2 vitaminaren kasuan eduki oso basua aurkitu zen beste esneekin alderatuta, baina B12 vitaminaren edukia nahiko altua zen. Horregatik, B12 vitaminaren edukia nabarmena izan zela esan dezakegu ere. Egin daiteken beste konparaketa bat, helduentzako eguneko vitamina beharrekin konparaketa izango litzateke. Eta hau egin ta gero, ikusi dugu nola B3 vitaminaren edukia nabarmena izan daitekela ere. Batez ere, helduentzako eguneko beharrak nahiko basuak direlako. Bale, hau orain arte komentatu dudanak lehenengo helburuari erantzuten dio. Eta orain bigarren helburuari edo bigarren helburua begiratuko dugu. Eta hemen ustiategiaren eta doskitzaroaren eragina aztertu genuen. Ikusi genuen nola ustiategian egindako maneiluak B2 eta B3 vitaminaren forma baten zeukan eragin esanguratsua. Ikusi daitekeenez, bi vitaminen kasuan bigarren eta hirugarren abeltegietatik zetorren esnea bi vitamina hauetan aberatsagoa zen lehenen ustiategitik zetorren esnearen edukia baino. Eta pixka gogoratzeko bigarren eta hirugarren abeltegietan bazkatze denborak edoskitzaro osoa edo sei hilabeteko izan zen eta lehenen ustiategian hilabete bakarrekoa. Elikadura izan daiteke vitaminetan ezberdintasun honen eragile nagusia, ba ez dago oso argi. Izan ere, ez dago oso argi belarra jateak nola eragin dezakeen esnearen vitamina hidrosolubleen edukietan, eta behorresnean zehazki ba, guztiz ez ezaguna da gaur egun. Eta edoskitzaroaren eragina aztertzen badugu, B3 vitaminaren bi formetan, B5, B6 eta B12 vitaminetan egon zen eragin esanguratsua. Orokorrean, vitaminaen edukia behera egiten du edoskitzaroan zehar, B12 vitaminan izan ezik, hor izkinan da ona kobalamina deitzen dena, izan ere B12 vitaminaren edukiak pixka bilakaera gora beratsua izan zuen. Eta interesgarria da, hau honek beste konposatuen evoluzioarekin badatorrela, izan ere adiez proteinen eta gantzaren kopurua edoskitzaroarekin batera ere murriztuz doa. Orduan, ondorio bezala, atera dezakegu, alde batetik Euskal Herriko mendiko zaldi arrazako behorresnea
C, B2, B5 eta B12 vitaminetan aberatsa dela, edo eskitzaroarekin batera vitamina hidrosolubleen edukiaren murrizketa orokorra gertatzen dela, eta larreetan denbora luzeagoz bazkatu duten behorren esneak B2 eta B3 vitaminen eduki altuagoa daukala. Eta hau guztia kontutan izan da, orokorrean esan dezakegu, maneio erdi estentsiboan oinarritutako Euskal Herriko mendiko zaldiaren ekoizpenaren dibertsifikazioa interesgarria izan daitekela, bai arraza autoktonoaren, bai Euskal Herriko abeltzentza estentsiboaren iraunkortasunari laguntza aldera. Eskerrik asko entzutagatik eta zalantzai baldin badukazue, pozik egongo naiz ere erantzuteko. Osongin mila eskerana. Galderarik baten batek, anarentzat? Mila eskerana. Galderatxo bat, esan duzu bukeran, bai larraketa denborak zer ikusi aukala kontzentrazioan, ez da? Uste duzu, bueno, zaki jaki, bueno, zure iritzia jakineko nuke, aber, larraketa ere muaren arabera ere, edo larre mota desberdinen arabera ere, aldaketarik espero daitekeen, edo ikusetazkeneko bi usteategiak, bita iru larraketa gehien eman dutenak, uste toki berdinean zaudela, ez da? Geografikoki. Bai, bai. Uste duzu, en larre mota desberdinak igual eman dezaketela ere aldaketarik, edo... Baliteke azkenean vitaminak dietati jasotzen dira, dieta da vitaminen iturri nagusia. Orduan, bai, baliteke adibidez beste konposatu batzuetan ikusi izan da jaten duten landar espeziak eragina daukala gero beste konposatu batzuen edukian. Orduan, bai, baliteke, bai, bai, bai. Beste galderarik? Nik ana galdetu nahi nizun, ze egia esan gaia hurbila egiten zait, eta naiz eta ardiekin nabilenik, ba, zaldiarena oso interesgarri dute zait. Alde batetik, egia esan, jakin nahiko nuke ezagik probatu duzun behorresnea, goxoa da? Esan nahi dut, ze zapore daukaz, ez daukat ideaik bai, ere? Bai, bai, probatu dut, eta nik egin dezakean deskruzioa orokorra, da, behiesnea hartu, uretan diluitu eta azukrea bota eta niretzat hori da zaporea. Ze laktosan aberatsa da eta nik uste horregatik oso gozoa da, baina gantzan eta proteinan oso ez da oso aberatsa, orduan diluitu zaporetsua dauka. Bai, baina gozoa dago nire ustez. Oraindik ez duzu egin kontsumitzaile frogarik edo dastamen edo horrelakorik, ikusten duzuzuk gela etorkizun baten jendeak animatuko, nutritiboki edo behintzat, ba, vitamina batzuetan aberatsagoa badazuk ikusten duzu jendea behorresnea hartzen, ordezten behiaren? Bai, behiesnea ordeztea ez da errezaz, behorrek esne oso gutxi emate dute. Orduan, berez kontsumola, ohiko kontsumoa ez da erreza, edo ez litzateke erreza izango. Askotan enfokatzen dugu behorresnearen ekoizpena nutrazeutikoak prestatzeko edo beste funtzionalitatearen ikuspuntu batetik kontsumitzeko. Orduan, berez ordezkapen hori ez dakitaren erreza izango litzateken. Baina noski kontsumitzaile froga bat oso interesgarri izango litzateke, azkenean jendeari gustatu bertzaiolako, bai. Asmoa daukazue jarraitzeko lerro honekin? Behorresnearen bai. Analizekin, bai. Bai. Izan ere, bueno, nire tesiaren parte da, eta tesian karakterizazio osoa egin dut, eta gero, esan dudanez, osasunarekin erlazio handia dauka, baina ikerketak ez dira asko, orduan, alba da baina intentzioa da pixka jarraitza hildontatik. Ba, oso ondo, Aitorrek esan duen bezala nik uste elikadura bazkarako erabiltzen den, ba hori ez, larreratzen diren, ba, larre horien komposizioa bera oso aldakorra izan daiteke, eta gero jaten duten belarrondua bera ere, ba, non ze segabelarditatik datorren edo, ba, nik uste elikadura hor asko da hola sakontzeko, eta oso interesgarria. Ba, asko dago ikertzeko oraindik hasi. Ba, eskerrik asko. Na? Gure hurrengo izlaria, Irati Jurko, eta bere lana
Onjo mikorreziko arbuskularrak, nekazaritza ereduaren eta Arabako babarrun varietateen eragina. Eskerrik asko arantza. Ni irati naiz, oraintxe farmazia fakultateko landare biologia eta ekologia saian nago doktorego egiten, baina gaur aurkeztuko dizu dena berez, ingurumen agrobiologiako masterra egin nuenean egindako masterra mailerako lana da. Ikusi izaten duzunez, oinio mikorreziko arbuskularrak izango dira pixkat protagonistak urrengo mitutan. Eta lehenengo hasiko naiz azaltzen zer diren edo zergatik diren garrantzitsuak, ez? Mikorrizak ezagutzen ez dituzuenentzat dira onjoen eta landaren sustraien artean sortzen diren simbiosiak eta ere landarekin eratzen dituzten egituren eta erlazioen arabera mota ezberdinak sailkatu daitezken arren, ba, arbuskularrek duten ezaugarria arbuskuloak dira. Hemen ezaket, bai, hor ikusten dira. Zuhaitz itxura hori eta egitura hoien bidez elikagaiak eta ura eta ematen dizkete landarei eta landarek trukean ba azukre ezberdinak. Simple azaltzeko. Eta beste egitura baina espezie guztiek sortzen ez dutena besikulak dira eta hauek intereseko sustantziak metatzeko izan daitezkela uste da. Eta zergatik dira garrantzitsuak baita ere, ba hauek dauden landareen 80%arekin eratzen duterako simbiosia. Beste mikorrizko motek ez bezala. Eta zer ematen dute onura bezala? Ba, hemen ikusten duzue mikorrizarik gabeko landare baten irudi bat eta hemen mikorrizak dituen batena. Eta alde batetik lurzoruaren egitura hobetzen dute eta beraz azteko egoera hobetzen dute eta bestetik esan duen moduan elikagaiak eta ura eskuratzen laguntzen dute. Ez soilik egituraren hobetze horretan hauen galera egiten dutelako, baizik eta sustraiak heldu ezin diren tokietara ere heltzen direlako ifak, adibidez, sustraien inguruan egoten delako olako elikagai deplexio zonalde bat. Eta beraz, interesgarriak dira landareak inguruneko baldintzetara hobeto egokitzeko. Eta hori dugun kontestuan, oso garrantzitsua da batez ere estres egoeren aurrean lagundu dezaketelako. Eta esan dezakegu orokorrean lurzoruen emankortasunaren erantzuleak mikroorganismoak direla. Orduan horiek babestea ezinbestekoa izango dugu datorkigun etorkizunera begira eta onjo mikorrizikoak horren barne daude. Baina ordea, orain arte ikertu denagatik badakigu nekazaritza intentsiboak sustatzen dituen praktikak onjo komunitate hauek kaltetu egiten dituela eta dibertsitatea murriztu egiten duela. Ordea, orain arte egin diren ikerketen arabera nekazaritza ekologikoak hauen dibertsitatean ditzen dut, eta gainera sustraietan egitura ezberdinek duten presentzia zertuta hauen presentzia handiagoa izaten dela. Bestaldera aipatu behar da landatzen diren espezie ezberdinen artean mikorizazioa ezberdina izaten dela. Eta inkluso espezie berdina landatuta ere, varietate ezberdinek mikorizazioari erantzun ezberdina ematen diotela. Orduan hori ere kontuan izan behar da. Baina dakigunera arte, Arabako lurzoruetan dauden organismo hauen dibertsitatea ez ezaguna da, eta baita varietate ezberdinek ematen dioten erantzuna ere. Horregatik horiek izan dira gure helburuak. Alde batetik nekazaritza ereduak dibertsitate horrengan izan dezakeen garrantzia aztertzea, eta bestetik dibertsitate horrek, suposatuz, ezberdintasun bat egon daitekela, babarrun horien mikorizazioan duen eragina zehaztea. Eta horretarako, nik errek arkauten dituen bi partzela esperimentaletan lan egintzen, bat ekologikoa eta besta konbentzionalean, bietan esperimento diseinu berdina jarraitu zen, eta orduan lehenengo lurra hartu zen gero esporak ateratzeko, eta gero ausazko bloken diseinu bat jarraituta, oso ezagunak diren Arabako arroza barruna eta Arabako pinta, hauek babestuta daudela Eusko Labelen saioarekin, gutxiago zautzen den Berde de Orbiso mendialdeko babarrun baritatea, eta Riñón de León, dala leoneko tradizional bat, osea guztiak tradizionalak izan ziren, hori bai, nik azertutakoak bintzat. Eta landatu ziren, eta gero, azkuntza zikloaren erdiraldu zirenean, buztuan edo, altxatu ziren, eta beraien sustraiak garbitu ostean lehortu ziren. Eta gortetako lur lagin horietatik, hainbat erreplika tekniko hartu ziren, eta hauek baetze, dekantazio eta iragazte prozesu baten bidez, horietatik esporak erauzi ziren, gero hauek morfo espezietan sailkatzeko, horretarako zaugarri morfologikoak erabiltzen dira, forma, kolorea, paretaren
zenbat pareta kapa dituzten, bueno, hainbat ezaugarri. Eta bestalde, sustraiak ba, argitu egin ziren, eta gero anilina urdinarekin tindatu ziren, pigmentu hori onjoen paretetara pegatzen delako, eta horrela urdinez ikusten ditugu egitura guzti hauek. Hoiek gero kuantifikatu alizateko. Eta ikusten duzuenez, ba, askotan egiturak guztiak batera zenbatu izan diren arren, guk banandu egin ditugu, ebaketa handituen metodoak gomendatzen moduan eginda, eta bakoitza beraldetik zenbatu zen, ifak, arbuskulak eta besikulak bakoitza beraldetik zenbatuta. Eta gero, bostatu guztiak aztertzeko SPSS-a erabili izan, parentzaren analizia egiteko, eta, bueno, pasako naiz emaitzak azaltzera. Esan dudan ez, erreplika teknikoak egin genituen lurzoruetan, orduan, guztira, datu emateagatik, 7500 esfora baino gehiago identifikatuta kontatu ziren, bi partzela soilik izan da, oso, imaginatu. Eta bataz bestean, ekologikoan, konbentzionalean baino ugariagoak izan ziren arren esporak, ba ez horrentasunari gero etzan esanguratsua izan. Baina bai ordea morfoespezien kopurua. Ikusten duzuenez, bueno, guztira 22 morfoespezie identifikatu ziren, gehienak amankomunikoak izan ziren, bat soilik konbentzionalean agertu zen, bost ekologikoan soilik, eta guztira orduan, 17 ezberdin konbentzionalean, 21 ezberdin ekologikoan, eta ezberdintasun hori bai esanguratsua izan zela. Eta morfoespezie ezberdin hauen maiztasuna azertzen badegu, ikusten dugu orokorrean onjo komunitatean behatzen den tendentzia, ez? Gehienak oso urriak diren bitartean gutxi batzuk ugariak izatea. Baina apur bat ezberdintasuna ikusten da konbentzionalean joera hori muturrekoagoa delako, eta konbentzionalean arrarok ez direnak hiru soilik izan da, bi dominatzaileak izan zirelako, ez? Hori ikusten da, normalean komunitateak geroz eta dibertsitate galera gehiago izatera jotzen dutela nekazal lurretan eta konbentzionaletan bagehiago. Eta ekologikoan ordea, ba, arrarok ez ziren bost egon ziren, eta hoien maizasuna pixkat modu homogeneoagoan dago banatuta. Eta esan duan moduan, ba hori horrek badauka komunitatearen dibertsitatearekin lotura, eta Shannon Weberren indizea ere, biologia egin duzuenek ezagutuko duzue, esanguratsuki altuagoa izan zen indize horren balioa partzela ekologikoan konbentzionalean baino. Eta pasatuta mikorrizazioaren emaitzetara, ba ikusten duzuenez, nekazaritza ereduak eragina izan zuen hainbat egituren kuantifikazioan, esaterako ifen eta arbuskuluen kasuan, horrek bakarrik eduki zuen eragina, eta horregatik barietate guztiak batera aztertzeaz gain, barietate bakoitzarengan izandako eragina aztertu zen, eta ikusten dugu izen kasuan adibidez, arabakoak diren barietate guztien kasuan esanguratsua izan zela ezberdintasun hori. Ekologikoan ifek presentzia gehiago izan zutela. Baina, bueno, guztiek orokorrean altuagoa izan zuten, justo Riñón de Leónen kasuan altuago da, baina ez da ezberdintasun esanguratsua, baina, bueno, guztiek altuagoa izan zutenez, ba, badirudi lurzoru ekologikoan, modu ekologikoan maniatutako lurzoru horretan mikorrizazioa emateko aukera hobeak izan zituztela babarrunek. Eta, bueno, arbuskulak eta besikulak zergatik ikertu aparte, ba, hoiek mikorrizazioaren kantitateaz gain, bere egoera funtzionalari buruzko informazioa ere ematen digutelako. Eta, bueno, pues, arbuskulen kasuan, orokorrean guztiak batera aztertuta, nekazaritza ereduak bueno, ekologikoan arbuskulo gehiago aurkitu baziren ere, gero barietateak banaka aztertuta, berde dorbisoaren kasuan soilik ikusten da ezberdintasun hori esanguratsua izatea. Eta besikuletara pasatuta, ba, ikusten duguna da interakzioa eman zela. Osa ez dela edo baritatearen edo nekazal ereduaren eragina soilik egon. Baina, gero, bueno, orduan, erabaki genuen guztiak batera aztertzea, eta ikusten den emaitzarik hola, esanguratsuena, ba, justo arbuskuloekin bat dator. Berde orbisoren kasuan ikusi zelako ba, hori, ekologikoan handipen bat egon zela besikulena.
Eta hori, pues, pentsatzen dugu izan daitekela azkenean baritate horren ekoizpena gutxiago sustatu izan delako, eta beste espezie batzuen kasuan baritate tradizionaletan ikusi den moduan mikorrizazioarekiko espezifikotasun gutxiago erakutsi ohi dutelako, haiez arrozarekin eta gariarekin egin diren beste lan batzuetan. Eta bestalde ere komentatzekoa da, lehen esan dudan moduan, onjo mikorriziko espezie guztiek ez dituztela besikulak eratzen. Eta orduan izan liteke ere, ba, simplemente horrekin edo lurzoru horretan simbiosiaren parte diren onjo espezie horiek ez berdinak izatea. Eta ba, ba, batzu horiek besikulak sortzen dituztenak izatea eta bestetakoak ez. Baina bueno, guzti hori konfirmatzeko beharko genituzke analisi molekularrak. Eta horregatik, ba, bueno, ondorio bezala, esan dezakegu, Nikerreko lursail ekologiko horretan dibertsitate altuago dagoela, eta beraz, badirudiela manilu mota hori eraginkorra dela haien dibertsitatea sustatzeko. Bestalde, nekazaritza ekologikoak babarrun baritateen mikorizazioa betu zuela, eta batez ere ikusten dugula berde diorbisoren kasuan egoera funtzionalobea izan zutela. Eta dena den, ba, ezin dugu ahaztu, bi lursail experimental soilik izan ditugula. Orduan lagin tamaina oso mugatua dela eta ezten dugula orokortu. Horregatik etorkizunera begira ba guk planteatzen duguna da Arabako nekazarien lursailetan experimentuak egitera. Hasi gara horrekin nere tesian eta bestalde ba landaren sustraietan agertzen diren onjo hoiek ere identifikatzea izan dezaketen papera hobeto ulertzeko. Eta bueno, pues eskerrak jarri dute ikertalde bezala diru laguntza dugulako eta nire bekagatik eta eskerrak zuei ere gaurko atentziagatik. Eta hori. Eskerrik asko Irati, baten bate galderarik Iratirentzat. Kaixo, irati, eskarrik asko. Galdatxo bat, kuriosidades, lursai hoietan zuen esperimentoa hasi aurreko labore espezia berdina izan zen, edo horrek aldatu dezake emaitza? Galdera ona. Orain txezu gauratzen, ze, bueno, hori dana beste tesi baten parte izan zen, nisartu nintzen pixkat onjo mikorizikoak aztertzera, eta beste zeu zerriten aiziren. Konfirmatu dezake dana da, biak, osea, ekologikoa dana, ez dakitzen bat urte zera metzala ja aurretigaz beste landaketa batzuk ekologikoa neukitzen, eta hori garrantzitsua dalako. Bai, interesgarria da, ze adibidez, komentatu dudanean, landaren uneko larogeiak dituela mikorriz hauek, adibidez, kuriosoa da, brasikazio edo, ja, ez dakit nola saikatzen kruzifera edo, oiek, ez dituztela. Salbu espena izango lirateke landatzen ditugunen artean. Eta adibidez, ba, entratu beharko naiz, ze garrantzitsua izango litzateke jakitea brasikazioaren bat egondan. Baina nire ustez ez. Beste galderarik? Nik kuriosidade bat irati. Zure esperimentu honetan neurtu zen babarrunen ekoizpena jakiteko ia mikorrizazio arrakastak nolabait eraginik baduen ekoizpenean? Esan duanez, hauek altxatu ziren justo ziklo erdian. Orduan, hoien ekoizpena ezin zen neurtu. Beste batzuk mantendu ziren, beste parametro guzti hoiek aztertzeko, nik datuak ezin ditut eman, ze justo beste tesiaren parte dira, eta oraindik ere konparatu behar ditugu beste horretan ere, rizobioak ere, bakterioiek ere ikertu ziren, orduan guztia batera azertu behar dugu, eta orduan igual datu gehiagoan eman ahalko ditut. Baino, ikusten dira ezberdintasunak ekologikoaren eta komentzioaren artean. Eta azken gauza bat, esporak edo esporen dentsitatea lurtzoruan eta gero mikorrizazio arrakastak ez dago erlazio zuzenik, esan nahi dut, esporak egoteak bermatzen du mikorrizazio hori egongo denik edo ez? Ba, berez, mikorrizazioa emateko berdin du espora bat izan, hortik, bueno, ez dut detaila eman, baina onjo hauek behar dute landarekin simbiosian egotea derrigorrezko mutualistak dira, ze bestela ez dute azterik. Osea, beste askok ez,
simbionteak dira, baina ez derrigorrezkoak hauek bai. Orduan, gerta daiteke beste landare batekin simbiosian egondako onjo baten ifa bat kanpotik geratu izana, horrek ere badauka kolonizatzeko gaitasuna. Edota kolonizatuta dagoen sustraizar baten zati batetik ere eman daiteke kolonizazioa. Osea, hiru horiek sailkatzen dira. Ez dakit, osea, ez du zertan eman, baino dana den ez tegu hori azertu ze bi partzeletan dentsitatea ezan esanguratsuki ez berdina. Orduan ugaritasunarekin gertatzen den moduan. Orduan kasu hontan ezen zan aplikatu. Ados. Familia esker iratik. Zuei. Gure hurrengo hizlaria Gorka Santa Marina eta bere lana zenbateraino eragiten diote bakterio komunitateek esne gordineko gazten kalitateari eta kalte gabetasunari. Zurea da hitza, Gorka. Bueno, eskerrik asko Arantza. Nire izena Gorka Santa Marina da, zentzela, eta Lactiker ikerketa taldetik nator, Gasteizetik, EHU-tik, eta, bueno, Baskarian peskat pentsatzen juteko, Idiazabal gaztaren inguruan egin duguneko azkeneko ikerketa ekartzen dizuet. Bueno, orokorrean guztio jakingo zuen moduan, Idiazabal gazta Euskal Herrian produzitzen deneko gazta erdigogorra da, ardi latza edota Karrantzako ardien esne gordinarekin ikusten dana, eta ardienez negordin arabiltzen danez, ba, gutxienez, 60 egunetako heltzen boradaka. Eta 86. urtetik, Europak ba, besten dueneko elikagaia da. Aurreko ikergazte kongresuan, ba, DNA-ren sekuentziazioan edo DNA-ren analizian, oinarritutako ba, Idiazabal gaztaren lehenengo mikrobiota edo bakteria konposaketaren azterketa aurkeztu nuen. Eta, kasu honetan, ba, bakterio horiek ba, gaztaren amaierako ezaguarriekin zenolako erlazio daukaten aurkeztuko dizuet. Aurreko aurkezpen hortan, lortu genueneko ondorio nagusiena izan zen, gaztagileen artean, ezberdintasun oso nabariak zeudela amaierako gazten mikrobiotan edo amaierako konposaketa hortan. Berez, badakigu guztio jakingo zuen moduan gazta likagai hartzitu dela, eta berez, gaztan aurkitzen duguneko bakterio konposaketa hori edo mikrobiotak, bere eragina daka amaierako gaztaren ezaugarrietan. Hain zuzen, mikrobiotak ba, gaztaren heltzen zehar ematen direneko reakzio biokimiko askotan parte hartzen du, eta besteak beste, ba, adibidez bakagu lipolisia, dela ba, lipidoen edo gantzen hidrolisia, eta ba, bueno, esnean eta gantzan eta gaztan topaten dugun lipido mota nagusiena trigliseridoak dira, eta bakterioak hauetan hauen apurketa eragiten dutenean, ba, lortzen duguna da gantzazidoak askatzen direla. Gantzazido hauek askatzerakoan, honen garrantzia bada gantzazido askeek zuzenean aroman eragiten dutela. Eta gero, ba, bakterioek ere proteolisian edo proteinen hidrolisian eragiten dute. Kasu honetan, ba, bueno, gehieno jakingo zue, proteinak azkenean perlasko koiaren modukoak direla, eta bakterioek eragiten dutena da ba, perla bakoitza askatzea, eta perla horiek ba, aminoazido askeak dira. Eta honetan, bakterioek ere ba, aminoazido hauek eraldatzeko gaitasuna dakate, eta amina biogenikoak sortzen dira. Eta hauek oso garrantzitsuak dira zeren metatzen dielako eta maila batetik gora toksikoak direlako. Orduan, ikerketa honetan egin duguna izan da, ba, Idiazabal gaztaren heltzen zehar, ba, gaztaren kalitatearekin eta segurtasunarekin lotutako parametro nagusien eraldaketa aztertzea, hain zuzen komposizio gordina, gantzazio askeak eta amina biogenikoak, eta aldaketa horiek ba, zenolako erlazioa dakaten gaztan topatzen duguneko bakterioekin. Orduan honetarako, ba, orokorrean lau artisau ekoizleen laguntza izan genuen, eta ba, heltzen zehar zei puntutan gaztak hartu genituen bikoiztuta.
Eta ondoren laborategian, lehendabizi mikrobiota edo bakterio konposak eta aztertu genuen, horretarako laburki esanez lehendabizi bakterioen DNA erauzi genuen gaztetatik, ondoren espresuki DNAren 16S-RRNA genea aztertu genuen, eta V3-V4 zonalde hiperaldakorretan sartu ginen, zeren hauek sekuentziatuta eta datu baseak erabilitea, hau da, analizi bioinformatikoa eginda, jakin genezake ze bakterioak topatzen ditugun lagin horietan. Eta gero, beste kalitatearekin erlasionatutako parametroi dagokionez, adibidez osaera gordina infragorri hurbileko espektroskopia erabilita neurtu genuen, kantzazio askeak kromatografia bidez, eta amina biogenikoak ere kromatografia likido erabilita aztertu genituen. Eta mikrobiota eta parametro hauen arteko erlazioa batez ere estadistika erabilita aztertu genuen. Orduen emaitzei dagokionez, lehendabizi aipatzeko da nola segireun bakterio genero baino gehiago identifikatu genituela gure laginetan, eta hauek batez ere hiru taldetan mana zitezken. Alde batetik esnekietan nahiko ezagunak direneko bakterio azido laktikoak, gero bestetik bakterio patogenoak, azkenean esne gordina erabiltzen dugunez patogenoak topatzen dugu, besteak beste adibidez pseudomonas, eta gero ere inguruneko bakterioak topatu genituen, zeinak ez dago argia eragin positiboa edo negatiboa katen. Eltzen zehar, bakterio konposaketaren eraldaketa pizka bat laburbilduz, hasieran ikusi genuen nola gutxi gora bera 10 edo 30 egunera arte batez ere bakterio patogenoak zirenak desagertzen zirela, eta aldiz bitarteko puntuetan 7 eta 30 egunen bitartean inguruneko bakterioen bitarteko askuntzak ematen zirela, baina gero ere desagertzen ziren. Hau da, orokorrean ikusten zena zen bakterio azidolaktikoak nagusitzen zirela, eta gainera ezberdintasun nabar ariak zeudela gaztagien artean. Lehenengoren kasuan, goian eskerraldean, ikusten da nola leukonostok horren abundantzia oso altua zela, gainerakoetan laktobacillus agertzen zen, eta azkenako kasuan adibidez ere streptokokus azaltzen zen. Kalitatearekin erlasionatutako parametroi dagokionez, orokorrean osaera gordinan ikusi genuen nola parametro guztiek goranzko joerak edo kontzentrazioak aurkezten zituztela, hau da besteak beste proteinak, mineralak, gantza, pH izan ezik, erdiko puntuetan balio minimoak zirelako, eta aurrengo galdera orduan izan zen ia honek nola baiteko eragina edo erlasiadoakan gazten bakterioekin. Eta nahiko interesgarri izan zen zeren kasunetan batez ere hiru bakterio azidolaktikoen kasuan, laktobacillus, enterokokus eta streptokokusen kasuan, erlazio positiboak topatu genituen. Hau da, honek zenolako itzulpena du. Konposaketa gordinaren bilakaera horrek batez ere bakterioen askuntza favoratzen duela. Eta aldiz, beste inguruneko edo patogenoak direneko bakterioen inhibizioa eragiten duela. Gantzazido askei dagokionez, kasu honetan ere goranzko joera argia topatu genuen, eta adibidez CB, CLAU edo C6 eta C10 gantzazido askeak nagusienak izan ziren, eta kasu honetan ere erlazio nabariak topatu genituen gure gaztetako bakterioekin. Hain zuzen ere, gure bakterioa zioelaktikoak berriz ere gantzazidoen askapenaren erantzuleak ziren, eta honetan, orain arte, deskribatu ez direneko erlazio funtzional batzuk topatu genituen. Esaterako, enterokokus generoko bakterioek, batez ere gantzazido kate motzeko gantzazidoen askapen eragiten zuten, eta hau oso garrantzitsua da, zeren zenbat eta katearen luzera txikiago izan, orduan eta gaztaren zaporean eragina handiagoa da. Eta aldiz, adibidez, laktobacillus generokoek kateluseko gantzazidoen askapenarekin erlazionatzen ziren. Eta eraberean, inguruneko bakterio batek, obesun bakterium generoko bakterioak izango zirenak, horiek ere kate motzeko gantzazidoen askapenarekin erlazionatzen ziren. Eta gainerako ingurunekoek batez ere erlazio negatiboak zituzten, eta kasunetan, edo gantz azido azken metabolizazioarekin erlazionatuta zegoen, edo gutxi adirazideneko gantzazidoen efektu antimikrobianoarekin erlasionatuta zegoen.
Eta azkenik, aminen kasuan ere, gonazko joerak topatu genituen, azkenean elikagai hartzitu batalako, baina kasunetan bakadaberin, aputrezina edo tiramina nagusinak ziren, baina oso interesgarria da GABA ere topatu genuela eta nahiko kontzentrazio altuetan, zeren honek osasunerako eragin positiboak dituen amina batalako. Kasunetan hain zuzen, badibidez, efektu antitumoralekin eta bar erlazionatu da. Kaso honetan, bakarrik bakterio zeolaktiko lactobacillus generokoak erlazionatuta zeuden positiboki, hau da, lactobacillus generoko bakterioek zirela amina biogenikoen sortzailearen erantzule nagusiak. Eta kaso honetan ere, inguruneko bakterio batek etanolaminaren amina biogenikoaren sintesiarekin erlazionatuta zegoen. Eta gainerakoek erlazio negatiboak zituzten batez ere edo aminen degradazioarekin edo aminen efektu antimikrobianoarekin erlazionatuta egongo zena, baina orain arte literaturan honi buruz praktikamente ez dago ezer. Orduan, ondorio gisa, esan genezake lehendabizi, deskribatu gabeko erlazio funtzional ugari topatu ditugula, baina argi dagoela, gaztagileen arteko mikrobiota ezberdintasun horrek, amaierako gaztaren kalitatean eragiten duela. Etorkizunerako, lehendabizi jarraitu behar dugu ikertzen eta hortan gabiltz, kalitatearekin eta segurtasunarekin lotutako parametro gehiago aztertzen, eta bigarrenik egin behar duguneko urrengo zera ikerketa hori izango litzateke jakitea zenolako faktoreek eragiten duten gaztagileen artean, eta azkenean ze faktoreek nolabait determinatzen duten amaierako gazten mikrobiota hori. Eta bueno, galderarik izatekotan. Ondo, eskerrik asko. Baten bate, galderarik Gorkarentzat. Inork ez? Opa, galdera bat. Igual galdera tonduna da, baina, bueno. Idia, Zabal gazta denez Euskal Herriko puntu ezberdinetako gazta asko direnez. Lehenengo ez dakit erabili dituztuen kokapen ezberdinetako gaztak, eta ara baldin bada ezberdintasunak ikusi dituztuen mikrobiota horretan edo emaitzetan kokapenaren eta lekuaren arabera. Bai, oso galdera ona. Horrezatik aurreko kongresuan aurkeztu nuen bezala, kaso honetan ere gaztagile ezberdinak hautatu genituen eta inzuzen Euskal Herritik banatuta zeudeneko gaztagileak ziren. Hau da, bata Arabakoa, bestea Gipuzkoakoa, bestea Bizkaikoa, eta horrela lau banatu genituen. Eta kaso horretan, ez bakarrik parametro hauetan, gaur azaldu ditudanak, baizik eta mikrobiotan ere ezberdintasunak topatu genituen, eta hori da batez ere grafikonetan azaltzen dana. Gaztagile ia lauren artean, bi gaztagile topatu genituen zeinak antzerako bakterio konposaketa zeukatenak, baina beste biak guztiz ezberdintzen ziren. Eta hortan orain sartuta gaude gaztagile bakoitzaren ezberdintasunen faktori horiek identifikatzean. Zergatik adibidez Arabakoa Bizkaitik ezberdintzen dan, eta horiko. Beste galderarik? Ni Gorka, erabiltzen duzuen analisi molekularrak kuantitatiboak dira? Esan nahi dut, kuantifikatzen dute kopurua, ez da bakarrik presentzia ausentzia eta gero agertu dituzuen erlazio, ugaritasun erlatibo portzentai horiek dira, kuantifikazioak, ez da? Claro, azkenean honetan egin duguna da DNA-ren sekuentziazioan oinarritutako identifikazio. Orduan DNA-ren sekuentziazioan egiterakoan lortzen ditugu gene horren, aipatu duan genearen eta zonalde horren sekuentzia kopurua zera lagin bakoitzean. Eta orduan analisi bioinformatikoa eginda jakin dezakegu nolabait bakterio genero edo espezie bakoitzeko zenbat sekuentzia ditugu. Orduan, sekuentzia totala kontuan hartuta eta abundantzia erlatiboak lortzen dira. Ados, besterik ez? Urrengo izlariari emango digulekoa. Urrengo izlaria Aitor Bilate eta aurkeztuko duen lana kanabinoideak eta polimeroak
11 aukera kapsula terapeutikoen garapenean. Kaixo, ni Aitor Biate naiz eta gaur kanabinoidei eta polimeroi buruz hitz egingo dizuet. Kanabis terapeutikoa azken bola da gure eguneroko bizitzara hurbildu da. Zaterako, abuztuan kongresoan bere erabilera onartu zen, CBD produktuak farmazietan ohikoak dira eta baita CBD dendak gero eta ohikoagoak dira. Baina hitz hauetako asko agian zuentzat ez ezagunak dira. Beraz, goaz guzti honen jatorrira, ikerketaren muina ondo ulertzeko. Kanabisak, edo kanabis terapeutikoak milaka urteko historia dauka atzetik. Eta hau, bertan aurkitzen diren milaka konposatu bioaktiboen ondorio zuzena da. Hala ere, hauen artean, kanabinoideak interes handieneko konposatuak dira bakarrik landare honetan aurkitu daitezkelako. Kanabinoideak, kanabis loreen trikometan sintetizatzen diren konposatu terpenofenolikoak dira. Eta hauek, normalean bitan banatzen dira. Alde batetik, ezagunak diren THC eta CBD, kantitate handienetan aurkitzen direnak, eta bestetik bestelakoak. Esaterako, pues CBG, CBN, CBC eta beste hainbat. Kanabinoideek gure gorputzan aurkitzen diren CB1 eta CB2 errezeptorekiko afinitatea daukate eta hauek sistema endokanabinoidearen parte dira. Sistema honek goze, min sentsazioa, gogaldartea, memoria, garapen neurologiko eta beste hainbat funtzio regulatzen dituelarik. Kanabinoide bakoitzak afinitate ezberdina dauka errezeptore hauekiko. Eta horregatik, esaterako, THC psikotropikoa da, CBD lasaigarri moduan hartu daiteke, eta CBN-ak aktibitate antibakterianoa erakutsi izan du. Naiz eta banak hartu daitezkeen, gomendagarria da batera hartzea. Izan ere, ikusi izan da, hain arteko efektu sinergiko ematen dela, edo enturitz efektu ematen dela. Honi esker, kanabinoiden eraginkortasuna handitzen da, eta albondorioak berriz txikitu. Eta efektu hau are gehiago handitu daiteke, landarean aurkitzen diren terpenoak eta flavonoideak mantentzen baldin badira hori. Landaren komposizioa mantentzen duten formulazioei full spectrum formulazioak deritze. Baina nola hartu daitezke kanabinoideak eta bestelakoak. Hainbat kontsumobide daude, baina ikuspuntu terapeutiko batetik ikusita, kontsumo bide honena hau bidea da. Izan ere, hartzeko erraza da, denbora luzeko efektuak ematen ditu, toksizitate basukoa da. Baina, etxeko produktuetan pentsatzen baldin badugu, dosia eta bioskoragarritasuna txarra eta aldakorra izan daiteke. Horregatik, aukera hon bat, kanabinoideak enkapsulatzea da. Kanabinoideak ibilgailu polimerikoetan sartzen baldin baditugu, propietateak diseinatzeko aukera daukagu. Eta, alginatoa, pektina, polikaprolaktona eta bestelako polimeroak erabilita, polimeroen askatze profila, kapsulen tamaina eta forma, eta bizkositate eta beste inbat propietate diseinatu alditugu. Honi esker, dosi eta bioskoragarritasun finkoa duten produktuak lortu itzazkegu eta oroar produktu seguruak. Gaur egun, merkatuan badaude hainbat kapsula, baina hauen arazoa da, ez dagoela full spectrum produktorik, bakarrik THC edo CBD duten produktuak daude. Horregatik gaur, nik egindako bi kapsula aurkeztuko dizkizuet, eta honekin, pues, nire helburua da, bai kanabinoiden, bai eta polimeroen anistazuna pizkat modu praktiko batean ikustea. Horretarako, bi jatorri ezberdinetako erauzkinak jaso genituen, eta ez genuken ez haien buruzko informaziorik lehenik eta behin HPLC bidezko analizia egin genuen. Honekin, informazio asko jakin dezakegu. Esaterako, lehenik eta behin ikusi genuen A erauzkinak askoz kanabinoide kontzentrazio handiagoa zeukala B baino. Bestalde, THC eta CBD kantitateak ikusita jakin daiteke ze landare kimiotipotik datorren. Landare kimiotipoa da kanabis landareak zailkatzeko modu oso orokor bat eta THC, CBD eta CBG kanabinoiden kantitateen radioetan oinarritzen dena. Beraz, jakin izan genuen A erauzkina bigarren kimiotipokoa zela eta B erauzkina berriz lehenengo kimiotipokoa. Bukatzeko, CBN kantitatearekin jakin dezakegu erauzkin edo landare baten nolabaiteko adina. Eta azken ondorio gisa, pues, ikusi genuen A erauzkina, erauzkin gazte eta indartsua zela,
eta bere auskina aldiz erauzkin ahulago eta zarrago bat. Ibilgailu polimerikoei dagokionez, PLGA eta alginatoa erabiltzea erabaki genuen. Biak anionikoak baldin badira ere, oso desberdinak dira haien artean. Esaterako, PLGA sintetikoa eta garestia da, alginatoa naturala eta merkea, PLGA goi medikuntzan erabiltzen da, eta alginatoa berriz ohiko medikuntzan baita sukaldari izan ere, PLGA oso askapen motela emateko aukera ematen du, eta odol korrentetik garraiatzeko aukera ematen du, eta bestetik alginatoa bere alako askapena estean emateko aukera ematen du. Horregatik erabaki genuen, puntako polimeroa, puntako erauzkinarekin nahaztea, eta horretarako nanomultzen oinarritutako sintesi metodo bat erabili genuen, eta berriz, ohikoagoa den polimeroa, ohikoagoa zen erauzkinarekin nahaztea. Eta kasu honetan, enkapsuladore bat erabili genuen. Hori bai, kasu bietan, txitosana izenezko polimero kationiko bat erabili genuen, kanpoko estaldura bat egiteko. Honi esker, muko itxaskortasuna hobetzen da, eta baita kanabinoiden babesa hobetzen da. Esaterako adibidez, urdaian daukagun ingurune azidotik babesteko nolabait. Behin kapsulak eginda, karakterizatu genituen. Eta horretarako, ezaugarri fizikoak, azalera, karga, tamaina, forma, neurtu genituen. Gero, kanabinoiden edukida, solido-likido erosketa eta HPLC bidez jakin izan genuen, eta bukatzeko gure digestioaren in vitro simulazio bat egin genuen nolabaiteko askapen profila ikusteko. Askapen profila da, ea, pues, nola eta non askatzen diren kanabinoideak gure gorputzean. Beno, ezaugarri fizikoi dagokionez, ikusi genuen, espero genuen bezala, PLGA kapsulak kapsula nanometrikoak eta esferikoak zirela, eta alginato B-kapsulak berriz kapsula mikrometriko eta irregularrak. Zeta potentzialari dagokionez, biak zeta potentzial positiboa daukate, edo azalera karga baina, baina hori, kasu bietan, 30 milivoltio baino txikiagoa zen, eta honen ondorioz, partikulak haien artean itxastu daitezke, eta bueno, hori argazketan ikusten da, aglomeratuta geratzen direla. Bestetik, kanabinoide edukiari dagokionez, ikusi genuen, bebai, espero genuen bezala, PLGA kapsuletan kanabinoiden edukia asko saltuagoa zela, eta kanabinoide nagusiak THC eta CBD zirela. Bestalde, alginatu B kapsuletan, kanabinoideak ea euneko bata baino gutxiago dira, eta kanabinoide nagusiak THC eta CBN dira. Bioskura garritasunari dagokionez, porfilak ere oso desberdinak dira. Esaterako, PLGA kapsuletan, askapen profila motela eta jarraitua dela ikusi daiteke, eta frakzio bioskura garria 6 ordutan bakarrik 120%-koa da. Eta alginatu B-kapsuletan ordea, ikus daitekenez bebai, askapen profila behin este fasea heltzen dela berehalakoa da. Eta frakzio bioskuragarria 6 ordutan 160%-koa da. Hala ere, esan beharra dago, teorikoki, PLGA kapsulak beraien tamaina eta azalera karga kontuan hartuta, teorikoki aukera daukatela odol korrontera pasatzeko eta bertan kanabinoideak askatzen jarraitzeko. Eta beraz, suposatzen da, 12-14 ordutan, bioskuragarritasuna 180%-era iritz daitekela. Hala ere, esperimentu hauek oso orokorrak dira, eta in vivo esperimentuen beharra dago, pues, farmakokinetika gehiago, eta baita adibidez absortzioaren inguruko informazioa jasotzeko. Eta bukatzeko, zertarako balio dute kapsula hauek? Bueno, ikusi duzuenez, oso desberdinak dira hien artean, beraz, aplikazioa bebai oso desberdina izango da. PLGA kapsulak dosi handia eta askapen motela ematen dutenez, hau da, efektuak denbora luzez ematen dituzte, gaixotasun kronikoentzat dira proposak. Esaterako, esklerosia niskoitzaren espastizitateari aurre egiteko, edo zenbait kantzerren zein fibromialgiaren min kronikoari aurre egiteko. Bestetik, alginato B-kapsulak erabilpen orokorrago baterako aproposak dira, edo gaitz puntualei aurre egiteko.
Barkatu, aztu zaitu izatea. PLG kapsulak oroar hori, gaixoen bizikalitatea hobetzeko balio dute batez ere. Eta alginatu kapsuletara bueltatuz, ba hori, ba, min puntualei, estresari, gero adibidez, pues, anorexikoek edo kimioterapia hartzen duten gaixoek batzuetan eta jangura daukaten jangura ezari aurre egiteko balio dezake, pues, jangura estimulatzaile moduan. Beraz, bueno, honekin ja bukatu dut, ezakit galderarik daukazuen edo ez. Eta, bueno, norbaitek ikusi nahi baldin baditu, hemen ekarri ditut kapsulak, eta espero dut, ba, honekin pizkat, bai kanabinoiden, bai kapsulen anistasuna pizkat ulertu izatea. Eskerrik asko. Baten batek zeozer galdetu nahi dio Aitorri. Bueno, eskerrik asko aurkezpenagatik, oso interesgarria, eta in vivo eredu horiek bai beharrezkoa direla, ez, jakiteko. Nire galdera da, bueno, atentzioa ditu idalako, ez, A, estraktuaren enkapsulaziotik hainbat kanabinoide zegoazela, ez, PGLA, bueno, kapsula horietan, eta aldiz, B, estraktutik 1% bakarrik lortu duzula alginato enkapsulazioan. Ez dakit ondo lortu duan, edo? Ez da, osea, kapsuletan masan, osea, imaginatu, gramo bakoitzeko, pues, gramo bakoitzean bakarrik 1% dira kanabinoidea. Vale. Eta, bueno, ikusi duanez, baita ere, estraktu horietan, kanabinoiden proportzioa edo ezberdina zen, baita ere, han zenukasun kanabinoide gehiago, ben baino. Hor, bai. Galdera da, ia probatu duzun alrebez. A estraktua alginatuan enkapsulatzean, eta B estraktua PG. Bai, oza, bai, aldaitek egin. Baina hori, erabaki nuen, pues, guztiz ezberdinak izateko, pues, hori, erauzkin ona kapsula honekin naztea, eta baina bai, oza, perfectamente bai. Bai. Keixo, eskerrik asko. Bueno, neri zalantza gelditu zait, ez dakit, igual, ez dut ondo ulertu, baina alginatozko kapsulak egiten dituzunean, eta gero kitosanoarekin elkartzen dituzu, ez dut oso ondo ulertu, kapsulak kitosanoarekin ere diran, kitosano gabe, alginato retikulatzen dezun, gero kitosanoa sartzen dezun? Ez, imaginatu, lortzen dituzu kapsulak, eta gero, kanpo estaldura bat jartzen diozu, baina hori da kanpotik, berez da, hori, pues, ez dakit txaketa bat bizala. Bai, hori zan, bigarren galdera, zergatik kitosano hau edo... Kitosana da polimero, beste polimero bat. Baina, klaro, polimero kationikoa denez, hau da, karga positiba daukanez, eta bestea karga negatiba, pues, horregatik, aia de posiblea da egitea, ez? Zera da. Bale, eskerrik asko. Asi zeate animatzen, eh? Kaixo, nik jakin nahi nuen bioeskuragarritasuna neurtzeko erabilitako teknikak, zeintzuk izan diren, eta erabilitako simulazioa bakarrik izan den esten eta urdaiaren disoluzioa imitatzen duen medio bat, ala zelulak bebai kontuan hartu dituzuen. Jarraitu nuen protokolo bat egiteko digestio gastrointestinalaren simulazio bat. Eta bertan egiten duguna da botatzen ditugu, simulatzen ditugu medioak eta baina botatzen ditugu bai entzimak eta bar. Baina da nolabaiteko bioeskuragarritasun kimikoa. Adibidez hori absortzio eta holako gauzak ez ditugu ikusi eta gero ikusten duguna da joten gara alikotak hartzen, ordu erdiro edo, bueno, depende, batzutan gen 10 minuturo edo, eta gero neurtzen ditugu kanabinoideak HPLC bidez. Ez dakit. Eskerrik asko, bai. Listo, ba, eskerrik asko, Aitor. Urrengo izlaria, Uxue Uribe, eta bere lana mikroplastikoen analisia sedimentuetan, prozedura baten proposamena, validazioa eta aplikazioa.
Azte nahi? Bara. Bueno, kaixo, usue naiz, eta segmentoetan mikroplastikoen analisiari buruz hitz egingo izuet. Nola optimizatu eta balioztatu dugun metodologia bat, eta nola aplikatu dugun lagin erreal batean. Bueno, ba, azteko, segurazki guztiek edo ia guztiek mikroplastiko hitza entzun duzue, ia ba, azken urte hauetan, gai oso aipatua bihurtu delako. Baina zer da mikroplastikoa? Ba, mikroplastikoak 5 milimetro baino txikiagoko plastikoak dira eta gure ingurunean aurkitu alditzakegu. Gure ibaietara eta ozeanotara iriz daitezke hainbat modutan. Adibidez, ba, mikroplastiko handien degradazioaren bidez edo hondakin uraren arrastegien fluenten bidez. Tamaina txikia dutenez, ba, azkenean animaliak irentzitzakete eta beraien eskugarritasuna handitzen da. Baina hori ez da arazo bakarra. Gehitu behar zaio uretan dauden kutsatzaileak absorbatu aldutela eta beraien bektore bezala aritu aldutela. Ingurumenean oso erraz sakabanatzen dira eta uraren dentsitate baino txikiagoa badute flotatzen dute eta ondartzetara iriz daitezke. Ura baino dentsitate handiagoa badute, ba mikroplastikoak ondoratzen dira eta segimentuetan harrapatuta geratzen dira. Horregatik ba garrantzitsua da area eta segimentuak aztertzea. Ingurumenaren kalitatea aztertzeko ba modu bat delako. Ba, segmentuetan kokatzeko grafikan ikusi alduzuen bezala azken urte hauetan ba, segmentuetan mikroplastikoen karakterizazio eta kuantifikazio metodologia gero eta ugariagoak dira. Baina oraindik ez dago nazioarteko metodologia estandar bat. Eta orain aipatutako guztia kontuan izan da, ba, lan honen helburu nagusia mikroplastikoen bereizketa eta karakterizazioa egiteko metodologia bat optimizatzea eta balioztatzea da, eta gero ba, ja, ondoren balioztatuta izatea ba, urdaibaiko segmentuetan aplikatzea. Metodologia hiru pauso nagusi ditu, laginketa, bereizketa eta analisia. Laginketaren kasuan hiru prozedura desberdin saiatu ziren. Lehenengo biak 50 bider 50 cm lauki batean, lehenengo 2 cm sedimentu hartu ziren eta batean baetu zen eta beste batean volumen guztia hartu zen eta metalizko kubo batera pasatu zen. Bi hauekin arazoak izan genituen, ba laginketa kantitatearekin edo eta berreskuratzearekin eta orduan beste prozedura bat saiatu genuen. Prozedura hau da, lauki berdinean, 5-7 lagin hartu genituen, 2 eta 3 arteko sentimetro altuerako metalizkozko latekin. Prozedura hau, ba, laginketa azkarra eta representatiboa izateaz gain, materiala galtzeko aukera txikia dago, eta gainera ere laginaren volumena ba, besteekin konparatuta ere txikia da. Eta horregatik erabaki genuen prozedura hau erabiltzea. Metodologiaren urren gurratza mikroplastikoak segmentuetatik bereiztea da eta horretarako dentsitatean oinarritutako flotazioaren bidezko banaketa egiten dugu. Hau da, mikroplastikoen dentsitate altuko disoluzio bat gehitzen zaio segmentuari eta segmentuan dagoen materien organikoa ondoratzen da eta mikroplastikoak eta beste materia organikoa flotatzen dute. Flotatzen dena ba, bereizteko iragazten da. Pauso honetan ba, erabaki alda ze mikroplastiko tamaina neurtu aldugu eta ba, gure kasuan erabaki genuen 45 mikrometro baina handiko mikroplastikoak aztertzea. Iragazkian, ba hori badaukagu, mikroplastikoak baina ere beste materia organikoa eta materia organiko gehienak kentzeko, baina mikroplastikoei kalte egiteko, ba ur oxigenatuarekin tratatu genuen iragazkia. Berriro ba disoluzio batean daukagunez, berriro iragazi genuen kasu honetan, bai diapositiban ikusten duzuen bezala, seriezko iragazketan hainbat porotamainako iragazkiekin.
Vale. Azkenengo, ba, metodologiaren azkenengo pausua analisia da, eta ba, gure kasuan Raman espektroskopia erabili genuen. Teknika hau ba, material baten egitura molekularra aztertzen du, modu ez zuntzitzaile batean. Diapositiban ikusten duzuen bezala, azkenean da, laser bat material batek kitzikatzen du, ba, kasu honetan plastikoa, eta bere egituraren arabera espektro karakteristiko bat ematen du. Horrela, desberdin du alditugu mota, plastiko mota bakoitza. Aurrean esan dudan bezala, azkenean badaukagu iragazkia mikroplastikoekin, eta ba, analizia egiteko nahi dugu iragazki bat bere seinalea, mikroplastikoen seinalea esen maskaratzea. Eta horretarako ba, iragazki desberdinak saiatu genituen, eta azkenean ba, ikusi genuen oberera erabiltzeko ba, metalikozkoa zela. Metodologia ja bat proposatuta ba, balioztatzeko Eurokutxan izeneko laborategi arteko ariketan parte hartu genuen. Ariketa hau Europako 55 laborategi parte hartu zuten, eta egin zuten izan zen laborategi bakoitzari itsas sedimentua bidali zaion 4 mikroplastiko motarekin. Emaitzak egokitasuna, emaitzaren egokitasuna aztertzeko Z-skorea erabili zen. Balioa bi baino gutxiagoa bazen, ba emaitzak ontzak eman aldira. Eta ba, gure kasuan mikroplastiko bakoitzarako emantzak onak dira, eta ba, aipatzekoa da 55 laborategitik bi bakarrik elortu genuela mikroplastiko guztietan emaitzak onak izatea. Horregatik ba, honekin ikusi aldugu ba, metodologia, erabili genuen metodologia egokia zela. Balioztatu ondoren, ba, aplikatu genuen Urdaibaiko estuarioaren sedimentu batean. Kasu honetan, ba, Gernikako araztegitik gertu zegoen puntu batean, lata bat hartu genuen. Lata bat gutxi gora bera 120 gramo sedimentu dauka, eta bat milimetro baino txikiagoko hiru mikroplastiko elortu ziren. Polietileno, polipropileno eta polietileftalato. Lehenengo biak zati zuriak dira, eta gutxi gora bera ba, 100 mikrako tamainakoak, eta azkenengoa haundiena, baina diametro txikiakoa filamentu gorria. Eta, bueno, hau ja bukatzeko, ba, ondorioak laburbilduko ditut. Metodologiaren kasuan, ba, ikusi dugu laginketa eta analisia pausu kritikoak direla, eta ba, azkenean laginketarekin metodo orokor bat lortu dugu, ba, konpromiso bat lortzen laginketa denborarekin, volumenarekin eta adierazgarritasunarekin. Eta ba, analizian ikusi da Raman espektroskopia erabilile aldela tamaina txikiko mikroplastikoak identifikatzeko eta ba, materia organikotik ere bere izteko. Ba, balioztatzearen kasuan laborategiko Eurokutxan ariketarekin ba, ikusi dugu metodoa erabilgarriagoa dela. Eta ba, azkenean aplikatu dugu ba hori Urdaibaiko sedimentuetan, eta lehen hurbilketa honetan ba, mikroplastikoak aurkitu dugu. Gauza da, etorkizunerako egin nahi duguna da Urdaibaiko beste puntu batzuetara zabaltzea, eta gero ere ba, Euskal Herriko kostaldeko beste lekuetara ere. Eta honekin ja bukatu dut, eskerrik asko. Galderarik bai, Uxuerentzat? Kaixo, oso interesgarria. Galdera bat, parte hartu duzuen laborategi desberdinen artean, zein izan dira desberdintasun handienak horrelako
emaitza desberdinak edo lortzeko, ez dakit izan den laginketan edo analisian edo zein izan dira desberdintasun bai, dira. Gauza da lagina ja beraiek bidali ziguten, orduan daia, gauza daia berizketan eta analisian egindako prozeduran. Laborategi bakoitza erabili zuen bere prozedura bueno, desberdinak eta batzuk ba, eta hori, prozedura desberdin eta analiziatzeko ba, teknikak ere desberdinak izan ziren. Orduan egin zen como media edo promedioko gauza bat eta horregatik egin atera zen Z-skorea. Baina hori, laborategi bakoitzak erabili zuen ba, beraiek egin nahi zuten moduan. Osa, oin esan dosunakin lotute, eurek ez bien erabiltzen Raman espektroskopia edo... Bai, bai, osea, gauza da, laborategi bakoitzak erabiltzen du beraiek proposatzen duten teknika eta metodologia, baina bai badaude ere laborategiak Raman espektroskopia ere erabili zutela. Baina ez bien lortu... Ez. Bueno, batzuk bai eta beste batzuk bai. Osea, gauza da, aipatutakoa da laborategi guztietatik bi bakarrik mikroplastiko guztietan emaitzak onak izan genituela, baina beste batzuk izan ba hori emaitzak onak izan zuten ba hiru plastikoetan, bi plastikoetan edo plastiko bakarran aurkitu zuten. Kaixo, eskerrik asko itzaliatik eta nire galdera da, ba, ikusita laborategi ezberdinek lortutako emaitza ezberdinak, ea Europatik edo badagoen interesik protokolo estandarizatu bat sortzeko eta gero horrela ba, mikroplastikoen mota honetako analisia era estandarizatuago baten egiteko. Ja, hori da, ba, azkenean nire lanaren helburua, momentuz, ba, bibliografian ez dago metodo hori estandarizatu bat, ba, erabiltzen dute teknika oso desberdin edo berizketaren moduan ere, eta gero ere laginaren mota desberdinak azkenean dira, osea, segmentu ez dira berdinak leku guztietan, orduan ba hori, metodo orokor bat edukitzeko, ba oraindik geratzen da denbora edukitzeko, baina bueno, espero dugu aber ja ba ja pronto izateko. Eskerrik asko. Familia esker, Xube. Eskerrik asko. Gure 8. Islaria Maite Loperena eta bere lana Algeriako behien nodulu linfatikoetatik isolatutako Pseudocrobactrum algeriensis espezie berriaren deskribapena eta Pseudocrobactrum generoa identifikatzeko tresna molekularren garapena. Eskerrik asko. Egunon guztioi, nire tesiaren atal bat azalduko izuet gaur, eta hori, izenburuan dagoen Pseudocrobactrum bakteria honekin egin genuen lanaren jatorria ongi uler dezazuen, lehenengo brucelosiaren inguruan hiruzpalau gauza azalduko dizkizuet. Brucelosia, Brucella generoko bakterioek eragiten duten gaixotasuna da. Lurralde oso hedatua dagoena, bai, lurralde askotan. Eta endemikoa da herrialde askotan. Bakterio zoonosi bat da, eta animaliengan batez ere abortuak, ugalkortasun arazoak, esne errendimenduaren gutxitzea eragiten du. Orduan, ondorioz, ba, galera ekonomiko garrantzitsuak ekartzen ditu batez ere abeltzaintzaren produkzioaren produkzioa murrizten delako, eta hau gertatzen da batez ere ba, Afrika, Asia eta Hego Amerikako zonalde askotan. Eta ekonomiaz gain, ba, bertako biztanleen osasun arazoak ere bai areagotzen ditu. Izan ere, gaixotasun hau, gizaki ere bai transmitituan zaielako. Hau gertatzen da, edo bai kutsatutako
animaliekin erlazio edo zuzena duten pertsonei transmitituak zaie, edo baita animali hauen produktu kutsatuak kontsumitzeagatik, normalean pasteurizatu gabeko esnea edateagatik. Gizakietan ahulgarria den gaixotasun bat sortzen da, komplikazioak ere bai eman aldira endokarditisa edo beste batzuk gaixotasuna berden moduan tratatzen ez denean. Arazo bat da gizakietan ematen den gaixotasuna diagnostikatzeko zaila dela. Ez duelako seinale kliniko espezifikorik. Normalean gizakietan aurkitu aldugu sukarra, buruko mina, muskuloetako mina, ondoeza. Orduan laborategiko bai gizakietan eta bai animalietan ere laborategiko probak egitea ezinbestekoa da diagnostiko zuzen bat izateko. Proba hauen artean gehien erabiltzen direnak test serologikoak dira, odolarekin egiten direnak. Arazoa da beste gaixotasun infekziosoetan gertatzen ez den moduan, kasu honetan test serologikoek ez dutela posible egiten infekzioa eragin duen brucela espezie zehatza bereiztea. Eta hau garrantzitsua da gaixotasunaren kontrol on bat egiteko. Orduan posiblea denean bakterioa isolatzea garrantzitsua da, horrela tipifikatu ahal izateko. Baina proba bakteriologiko hauek sentsibilitate baxua dute, zailak dira, baina egia da hori bakterioaren isolamendua dela infekzioaren behin betiko froga. Proba hauetarako gizakietan normalean odola erabiltzen da, baina animaliendako laginak ezberdinak dira, adibidez abortuen materialak. Eta kasu hauetan oso garrantzitsua da azkuntza mediautakor bat erabiltzea brucela ongi isolatzeko. Ongi, behin hau azalduta orain kontatuko dizuet hori lehen aipatu duan Pseudocrobacterium bakteria honen jatorria, edo nola hasi zen historia hau. Algerian badugu ikerketa talde kolaboratzaile bat eta hauek ukuilu eta hiltegi ezberdinetan brucelosia diagnostikatzeko azterketa bat egiten zeudenean brucelosirako seropositiboak ziren behi batzuen nodulu linfatikoetatik hiru andui isolatu zituzten brucela isolatzeko medio autakorran. Baina beranduago konturatu ziren diagnostiko hau ez zela zuzena izan, hau da, bakterio hauek ez zirela brucela generokoak, ez zutelako amplifikazio bandarik ematen, hemen ikusten duze, ez zutelako amplifikazio horik ematen brucela detektatzeko PCR batean, eta gainera beste diagnostiko teknikak erabiliz, erreakzio kimiko ezberdinak, edo espektrometria gailuak erabiltzean, ez zuten lortu bakterio hauek identifikatzea. Orduan, bidali zizkiguten eta hemen hasten da gure lana. Eta, helburu hauek proposatu genituen. Alde batetik, brucela azkuntza medio autakorran isolatutako andui hauek identifikatzea eta deskribatzea, eta bestetik, tresna molekular bat garatzea isolatu hauek identifikatu alizateko. Orduan, egin genuen lehenengo gauza, bakterio hauen posizio filogenomikoa edo ezagutzen hasteko, 16S rRNA genearen genea sekuentziatu genuen eta aztertu genuen blast bat eginez eta ikusi genuen ematen zuela andui hauek Pseudocrobacterium generokoak zirela, bazutelako antza gehiena beste deskribatutako Pseudocrobacterium beste espeziekin, 1989ko homologiarekin. Eta hau, oso interesgarria iruditu zitzaigun, honakoagatik. Ikusten duzuenez, Pseudocrobacterium generoa hemen horiz, brucela generotik oso hurbil dago filogenomikoki. Izan ere, bi generoak Brucelaceae familiaren barnean daude. Eta zer aurkitu aldugu familia honetan?
Alde batetik, animalien patogenoak diren generoak aurki ditzakegu, Bruselaren kasuan den bezala, eta bestalde, printzipioz ingurunean aske bizi diren generoak aurkitu alditugu ere, pseudocrobactrumen kasuan den bezala. Baina, bueno, ikusi duzuen ez orain, pseudocrobactrum handoi batzuk isolatu ditugu behietatik. Gainera, ba, genero, pseudocrobactrum generoaren inguruan irakurtzean, ba, konturatu ginen, ba, azken urte hauetan, gure Algeriako hiru handui hauek ez zirela kasu bakarrak. Bai, beste herrialde batzuetan ere, pseudocrobactrum handuiak isolatu zituztela behietan. Gainera, kasu guztietan, ba, bruselosiaren diagnostikoan nahasketak eragin zuen honek. Bale, orduan, ba, biarrazoi hauen gatik, oraindik, ba, bon, handui hauek gehiago deskribatzeko, ba, gure interesa ez handitu zen bizka bat. Orduan, hobe deskribatzeko bakterio hauek, alde batetik, haien genoma osoa, genoma osoa sekuentziatu genuen, eta zuhaitz filogenetiko bat osatu genuen Bruselaceae familiako beste bakterio batzuekin. Eta zuhaitz honek baieztatu zuen ba hiru handui hauek pseudocrobactrum generoaren barnean zeudela. Eta gainera ba analisi genomiko ezberdinek adierazten zuten hiru handui hauek pseudocrobactrum espezie berri bat osatzen zutela, beste espezietatik aparte. Eta gainera, zaugarri fisiologiko eta reakzio biokimiko ezberdinek albidetzen zuten ba hiru handui hauek beste pseudocrobactrum espezietatik bereizten. Orduan ba bueno, arrazoi hauengatik erabaki genuen pseudocrobactrum espezie berri bat proposatzea, Pseudocrobactrum algeriensis izenarekin. Eta argitaratu genuen helburu honendako dagoen nazioarteko aldizkarian. Eta gainera, ba, Espainiako eta Belgikako mikroorganismo bildumetara bidali genituen, ba, denondako eskuragarri egoteko. Eta azkenik, pseudocrobactrum generoa identifikatu alizateko, hori medio, Bruselaren medio autakorrean isolatzen direnean, ba, PCR bat sortu genuen. Honetarako, ba, abiarazle berri batzuk diseinatu genituen, pseudocrobactrum eta Bruselaren sekuentziak kontuan hartuta, hori, pseudocrobactrumen espezie guztiak ba, detektatu alizateko eta ez Bruselako espeziak. Vale, eta jazta, eta gero, bueno, lanontatik sortu zen edo etorkizunerako bidea, izan zen, bueno, gauza batzuk egin ditugu ja, baina lehen aipatu dizuean moduan, bi genero hauek filogenomikoki oso hurbil daude, baina egia da biologikoki oso ezberdinak direla. Orduan, honek basortzen du aukera paregabea haien arteko, bi generoen arteko konparazio bat eginez, ba, hobe ulertzeko edo informazioa sakontzeko Bruselasea familiaren barruan eman den evoluzioaren inguruan, ez? Nola printzipioz lurreko bakterioak nola moldatu diren animalietara. Eta hori da dena, eskerrik asko. Galderarik Maiterentzat? Kaixo Maite, oso interesgarria, gaina horrelako gai gutxi topatu ditugu ikergazten eta pozten ez ikusteare. Galdera, orduan, suplantatzen duzutenarekin eta ikusita pseudocrobactruma, bueno, mundu guztian zehar aurkitu dela, eta animaliak ere, bueno, kutsatzen ditula, orokorrean, karo, Bruselaren serologia rosa bengala testa oso oso zabaldua da, merkea da, tazkarra da. Eta hori erabiltzen da Bruselaren kribadorako. Bai. Hau ikusita, aldaketaren bat proposatuko zenuke kribadortan edo diagnostiko azkar hoietan. Zen oso oso erabilia dira eta bai, urte askotan zehar. Bai. Bai. Bueno, egia da bakterio hau medio autakorran isolatu zela eta behiak seropositiboak zirela. Baina egia da, bueno, pixkat ikerketa, egin ditugun ikerketa batzuen ondorioz, ikusi dugu
bakterio hauek ez dutela arazorik ematen serologiako testan, Rosa Bengalako testan. Orduan, osea, negatibo ematen dute. Osea, azalan badute, bueno, gauza, osea, lipopolisakarido ezberdina eta orduan ez dute arazorik ematen. Orduan, egia da edo behi hauek edo koinfektatuak, osea, Brusela zegoen hortik ere bai. Orduan, bueno, lasai egon algara, gutxienez, test serologikoetan, hori, gehien erabiltzen direnetan, ez dutela arazorik ematen. Bai. Bueno, eskerrik asko, eta nire galdera da gehien bat, bueno, badakit animalitan indezuela estudio hau, baino esan dezu batik bat behietan ugalkortasun arazuek emate ditula. Bakizu gizakitan ugalkortasunakin lotutako arazuek emate ditun o ugalketa aparatuen eraginik dauken? Vale. Bueno, hau, bueno, ugalkortasun arazoak Bruselak ematen ditu, pseudocrobacterium principios, bueno, ez du arazorik ematen. Ez, Bruselaren kasuan, egia da zoonosi bat dela eta gizakiengan, bueno, gaixotasun bat ematen duela edo sortzen duela, baina espezializatua dago animalietan, bai, orduan, bai, ugalkortasun arazoak eta aurkitzen dira bakarrik animalietan. Gizakietan, bueno, ba, hori, gaixotasun orokorrago bat sortzen du. Baina, bueno, ez dago ikerketa gehiegirik gizakietan ematen den bruzelosiaren inguruan, azkenean, bueno, gertatzen den herrialdetan, ba, ez da asko ikertzen, eta orduan ez dakigu asko, gizakitan ematen den bruzelosiaren inguruan, baina printzipioz abortuak eta olako zerbait ez dira bildu. Bai. Ba, oso ondo, eskerrik asko. Eskerrik asko. Gure azken aurreko hizlaria, Julia Sánchez, eta bere lana Nobel saridun klik erreakzioaren baliagarritasuna konposatu biologikoak eransteko polimero gainazalean. Kaixo, eguerdion, nik UPV atzeutik kimiaka makromolekularreko taldetik nator, eta bueno, ba, gaur nire tesiaren zatitzo txiki bate azalduko dizuet, eta nire tesia ba, polimerikin hasi zen, gure ingurunera begiratzen badugu, ba, polimeroak plastikoak, ba, edonon aurki ditzakegu, aurkietan, botiletan edo arropetan, baina harrigarria badirudi ere, ba, implantetan ere ba, ezagutzen dira eta bueno, ba, erabiltzen dira. Implante gehienak metalezkoak eta zeramikozkoak dira, baina badauz adibide batzuk, adibidez bihotzeko esten moduko ba, implanteak, ba, haiek poliuretanezkoak ere badaude. Baina gehienak, polimero gehienak, ba, gainestaldura modukoan erabiltzen dira. Polimeroak ba, propietate oso onak badituzte, ba, erresistentzia kimikoa eta trakzio altua badute ere, eta bueno, elastikoak dira, batzuk biobateragarriak eta biodegradagarriak dira, baina, klaro, implantetarako erabiltzeko, ba, haien probetate biologikoak, ba, ez dira hainonak, eta, bueno, ba, hau nolabait sustatu behar dugu. Atzoko mikroaurkezpen, zenbait mikroaurkezpenetan, ba, botikaz betetako hidrogelak ikusi genituen, ba, nik botika hidrogela barruan ez dut sartzen, baina gainazalaren, ba, gainean ipintzen dut azkenean. Eta, bueno, ba, hau egiteko, zenbait metodologia desberdine ezagutzen dira, baina bueno, ba, gure kasuan, edo bueno, nire kasuan, ba, kobrez katalizaturiko hasia eta alkinoaren arteko klikerreakzioa erabiltzea ba, proposatu egin dugu. Azkenean, ba, klikerreakzio hau, bueno, alde batetik ba, azida eta alkino taldea superselektiboak dira, haien artean erreakzionatzen dute, eta triazol bat hau, igual, triazola da, zer den ez dakizue, triazola konposatu gisa ba, lortzen da, eta bueno, triazola ba, lotura peptidikoaren antzekotasun biologikoa da, baina ez du hidrolisi enzimatikorik pairatzen. Beraz, alde batetik, ba, lortzen dugun konposatua biologikoki antzekoa da, eta erresistenteagoa da.
Eta bestetik, ba, erabaki dugu erreakzio hau erabiltzea, ze ikusi dugu, ba, milaka konposatu desberdin, ala nola hidrogelak, nanopartikulak, proteinak, ba, itzatzi daitezkela gainazal batean, ba, erreakzio hau erabiliz. Eta izan ere, ba, honen erreakzionen moldakortasuna eta arrastasuna, ba, izan da, ba, 2022ko ba, kimikasko nobelaren sari duna hori dela eta. Eta, bueno, ba, nire lanean oinarrituz, ba, gainestaldura gisa aukeratutako polimer hori poliazido L-laktikoa izan zen, azken finean biodegradagarria da, bateragarria da, bebai, ba, gure gorputzarekin, afinitate ona erakusten baitu, malgua da, eta, bueno, modifikatzeko printzipioz erraza izaten da. Eta bestetik, ba, farmako bat ipini baino lehen, ze azkenean farmako bat ipintzen badugu, ba, gero zenbait entzaiu biologiko egin behar dira, eta hori garestiak izaten ziren, eta, bueno, bebai, erraztasuna ez da hain, bueno, ba, fidagarria, ba, farmako bat ipini baino lehen, ba, konposatu fluoresente bat ipintzea, ba, erabaki genuen. Eta gure kasuan, ba, tansil kloruroa aukeratu genuen, ze azkenean, ba, sulfonamiden familiakoarekin antzekotasuna eta sulfonamidak ba, antibiotiko dun konposatuak dira. Eta bai eraldatzeko ba, erraza izan zen. Metodologia aurrera doala, ba, lehenengo egin genuen gauza, ba, zan PLLA filmen sintesia, fabrikazioa modu erraz batean, ba, gure PLLA pellets modukoan partikula batzuetan bagenuen, disolbatu eta ospatu genuen, prentzatu genuen, eta gero, bueno, ba, filmak lortu genituzten. Nola klik erreakzio honetan, bi talde funtzional dira nagusi, alkino taldea eta azida taldea, ba, bi bide desberdin proposatu genituen jarraitza. Bide batean, abidean, ba, alkinoa, ba, zegoen itzatzita gainazalera eta azida taldea konposatu fluoresentean, eta bigarren bidean, azida zegoen, justo kontrakoa, gainazalean eta alkino taldea konposatu fluoresentea. Claro, bai alkino eta bai azida taldea itzasteko edo gure materialetan egoteko, ba, lehenengo bai polimera eta bai konposatu fluoresentea eraldatu behar izan ziren. Horretarako, ba, gure PLLA hidrolizatu egin genuen, azido karboxilikoak eratu genituzten ba, gainazalean, eta gero amidazio prozesuen bidez, bi amidazio kasuentan, ba, alkinoa eta azida taldea sartu genuen. Eta bestean, dansil kloruan, ba, nahiko antzekoa dan erreakzioa, ez da amidazio bat, baina nahiko antzekoa dan erreakzioa izan zen. Eta behin lortuta, ba, imobilizatu egin genuen konposatu fluoresentea gure gainazalean. Baina, imobilizatu baino lehen, hidrolizatutako eta amidatutako gainazala, ba, emaitzen kolorimetriaren bidez, ba, determinatu genuen zenbat alkino eta zenbat azida ipini genuen, ba, bertan gure gainazalean, ba, ja ikusteko bideak desberdintzen baziren ala ez. Eta horretarako, ba, toluidin urdina erabili genuen koloratzaile bat dana, eta ba, ingurune basiko batean sortutako azido karboxiliko horiek karboxilato moduan egongo dira, anioi batekin, eta koloratzaile honek ba, elkar egiten dute, ba, elkarrekintza elektrostatikon bidez. Eta hemen ikusten duzu argazkietan, ba, nola gure filmak ba, more koloredun bat hartu zutela. Ingurune azido batean ipintzerakoan azidoak berriro ere berreskuratu egiten dira eta koloratzaile hori ba, filmetatik atera egiten da, desortze baten bidez atera egiten da. Eta hori izan hori da, ba, azken finean guk ultramore ikuskorrean ba, determinatzen duguna, neurtzen duguna. Eta kalibrazio kurba bat egin ez da hori, ba, azkenan lortzen dugu zenbat itzatzi zen, ba, zenbat koloratzaile itzatzi zen. Eta azkenean, ba, determinatzen dugu, zenbat azido karboxiliko genituen ba, hidrolizatu eta amidatu ba, ondoren. Hori dela eta, ba, amidazio gradu bat neurtu edo determinatu genuen. Eta ba, ikusten dozuen bezala, ba, abidea jarraitu zeinetan alkinoa dago gainazalean, ba, amidazio gradua 135ekoa izan zen, eta bestetik B bidean zeinetan azida taldea badagoen gainazala ba
amidazio gradua 27%koa da. Eta ja, bueno, desberdintze bat badaukagu bertan, eta bueno, jarraituko dugu, zer gertatzen den, ba, gure konposatu fluoresentea itzazten dugunean, ipintzen dugunean, ba, Clicker reakzioaren bidez. Gure metodologia, behin imobilizatuta, gure metodologia ona sanala ez ikusteko, ba, izaizpien bidezko fotoelektroespektroskopia erabili genuen, azkenean, ba, gainazalean dauzen atomoak determinatzeko erabiltzen den bat teknika proposena da, eta bertan ba konparatu genuen alde batetik hidrolizatutako PLLA, gure gainazala, hidrolizatutako gainazala, eta imobilizatutako fluoresentea zeinetan alkinoa, bueno, bidea eta bide B, eta hirura konparatu genituen. Hiruretan karbono eta oksigeno atomoak ikusi genituen, ze azkenan gure gainazala PLLA karbono eta oksigeno du nagusiki bere baitan, baina esen harrigarria izan, ba, nitrogenoa eta sufredun atomoak ikustea, ba, abidean jarraitutako erreakzio horretan. Azkenan nitrogeno dun taldea bai amidan sortu egiten da, baina bai triazolean ere, eta azufre hori, ba, gure konposatu fluoresentean zegoen atomo bazan. Beraz, nolabait ondorioztatzen dugu, abide hori jarraituz, ba, gure konposatu fluoresentea itzatzi egin zala. Bebidea jarraituz aldiz, ba, ez dugu edo ez genuen ikusi, azufre kantitate nahikorik, ba, determinatzeko konposatu fluoresentea itzatzita zegoen ala ez, ba, jakiteko. Baina, beste teknika batzon bidez, ba, beste datu batzuk lortu ditugu. Nola, konposatu fluoresente bat itzatzi genuen, ba, logikoa da, ba, epifluoresentzia mikroskopio bate erabiltza, eta bueno, ba, berriro ere, hiru gainazal desberdin determinatu genituen, edo neurtu genituen, hidrolizatutako PLLA eta A eta B bidetik jarraitutako PLLA-ak. Hirurak uin luzera berdinan eta intentsitate bereko argiaren azpian ipini genituen, eta ba, ikusten duzuen bezala, bakarrik abideko filma, ba, fluoresentzia berde bat emititu egin zuen. Eta ba, izan ere, fluoresentzia berde honek ba, erakusten digu berriro ere, ba, gure konposatua imobilizatu egin zala abidetik, bideko metodologia jarraituz nolabait. Eta azkenik, ba, egin gendun beste teknika bat, gure laboratorioan egiten den teknika ohikoena da, kontaktuan geluaren neurtzea. Azkenean guk gainazalaren hidrofilitatea edo angelua neurtu egiten dugu, eta eraldaketa bakoitzaren ostean, ba, angelua neurtu egiten dugu, ea segertatzen den, segertatu zaion gainazari, ba, ikusteko nolabait. Gure gainazala, PLLA, ba, hidrolizatu gabea, oza, SBS egin gabe, ba, nahiko hidrofoba da. Uneko amaika angelua erakusten baitu. Baina hidrolisiaren ostean, ikusten duzuen basala, angelua guztiz, ba, asko jeitzi egiten da, 80 graduko angelua ematen du, eta, bueno, ba, hau azkenean, nola azido karboxilikoak ipintzen ditugu, eta talde funtzional nahiko polarra denaz, ba, logikoa izan zan, angeluaren jeiztea, murrizketa hau. Ondoren, amidatuaren ondoren, abidea eta bebidea konparatzen baditugu, abidea, ba, junzan jeitzen kontaktu angelu hau, eta bebidea aldiz pizka bat igo egin zan. Bebai, ba, bertan dauzen talde, azkenengo talde funtzionalak, polaritatearen desberdintasuna ere, ba, bertan ikusten baitugu. Eta gero ja, imobilizaturen ondoren, ba, ikusi genuen nolabait, bai dan zil abidetik imobilizatuta eta bebidetik, ba, erakusten zuten angelua nahiko antzekoa zala eta, bueno, igo egin zala. Eta hauen honen igoera, ba, baliteke izatea gure dan zil konposatu horretan, ba, deko bi eraztun aromatikoak eta eraztun aromatikoak, ba, ez dira hain polarrak eta, bueno, ba, horren igoera esan nada arraroa. Eta, bueno, ondorio gisa, ba, esatea, ba, gure gainazala eraldatzea posiblea izan zala, fabrikatutako PLLA, ba, eraldatzea posiblea izan zala. Konposatu fluoresente bat, ba, inmobilizatu genuela bi metodologia edo bi estrategia desberdin jarraituz, baina esan dezakegu, ba, abidea eraginkorrena izan zala. Eta, bueno, ba, prozesuaren optimizazio bat egin genuen, ba, urrengo farmakoia bat, ba, itzazteko nahian.
Eta bueno, azkenik ba eskertu nahi dituzken ere laborategi kideak eta bueno, zuei eta bueno, zalantza edo kuriositateren bat izatekotan ba korreora bidali gizeo zer eta eztabaidatu eingo dugu. Edo gero pasau baskari orduan. Osondo. Eskerrik asko Julia, galderari Juliarentzat. Keixo, Julia, eskerrik asko, oso interesgarria izan da. Neri kuriosidadea da, azkeneko transparentzian jarri duzu kontaktuan geluaren, kontaktuan gelua erakutsi duzu, eta nahi, osea, da, zerbait, igual kontzeptuala niretzako, baina zuk esatea zu kontrakoa, berez kontaktuan gelua jaistea da hidrofiloagoa dela. Bai. Eta beraz, PLL-arekin gaudenez, honek ezaka degradatzeko aukera gehiago? Hidrofilitate hau bigoz, edo, bai. Edo impedimento esteriko daude, edo biratu duzu hau? Ozak? Bai, ezke degradazioa da, begiratu behar dugun urrengo pausuak, lehenengo bagauze farmakoak jaitzazten eta proba biologikoak egiten, baina degradazioa bada ikusi behar dugun gauza, ze azkenean gure guk erabiltzen dugun metodologia da, luzaroko implantetarako edo luzaroko tratamendu baterako, imaginau antibiotiko duen material bat lortzea. Eta, klaro, imaginau ipintzen dugula, eta ez dakit, 30 egunetan, ja, degradatu egindala, baina ez gure itzazpena baizik eta materiala degradatu egindala. Eta hori, begiratu beharko dugu. Aber, ikusitakoarekin, badakigu, bai komposatu fluoresenta eta bai antiinflamatorioa bat itzatzi egin dugu, eta antiinflamatorioa itzazterakoan ikusi egin dugu, materiala hidrofoboa bihurtzen dela. Beraz, igual jokat begiratu behar dugu degradazioaren azkenean. Bale, eskerrik asko. Beste galdera bat hor? Eskerrik asko aurkezpenagaitik. Honen aribira, bakizue implanten estaldurak zer da hobie, izetie hidrofoboa edo hidrofilo? A ber, nola, gure gorputzean gehiena ura da, oberena hidrofiloa izatea, nahiko genuke, baina, klaro, eske, hori, hidrofoboa ez degradatzeko, baina hidrofiloa, finetate hobea izateko. Beraz, nola baiteko, ez dakit oreka bat aurki behar dezakegu. Klaro, nola, ipintzen dugun, antibiotikoak edo askuntza faktoreak edo bestelako beste proteina batzuk ipintzen ditugun gainean, proteina edo gure gorputzen dauzen mikroorganismoen absortzioa gainazalera favoratzen dugu. Baina, igual, ez da hain ona hidrofoboa dalako, begiratu beharko dugu bai, azkenean. Ez dira entzaiu biologikoak eta hauek, ni kimikaria naizenez, beti entzaiu biologikoak, ez dakit buruko mina ematen didate. Listo, eskerrik asko. Eskerrik asko. Bueno, eta gure azken izlaria, Lander Olasagasti, eta saioa xagusiarrekin hasi dugu, eta amaitu ere, xagusiarren gai batekin amaituko dugu, bere lana izorratu gabe ikertzea. Pit tagen erabilera Euskal Herriko xagusiar kabernikoletan. Eskerrik asko gau, Arantza, saiatuko nahi saioa harinen amaten, zeia denenko saioa dukago. Esan bezala nik xaguzarrak ikertzen ditut, baina nik ikertzen dut beste alor bat, populazioen dinamika eta ekologia espaziala. Xaguzarrei buruz orokortasunetan nahi sartuko, uste dira bak egulatzeren xaguzar bat, baina nahi dut gauza bat azpimarratu. Ez da xaguzarra, ez da animalia bat. Munduan daude, gutxienez 1400 xaguzar espezie ezberdin. Batetik, ezberdinak forman bai, baina batez ere bizimoduan. Gurera ekarrita, Euskal Herrian dauzkagu 27 espezie ezberdin. Ezberdintasunak hasten dira adibidez erabiltzen dituzten gordelekuetan. Badauzkagu xaguzarrak bizirenak batetik zuhaitzetako zuloetan, arroketako eta mendietako arrakaletan, teilatupean ere bizira xaguzarrak, eta ezagutuko dezuen bezala, batzuk ere bizira kobazuloetan.
Nik esan dut ikertzen dutela populazioen ekologia eta ekologia espaziala. Bai gordelekuaren izaerak eta bai igakerak, ze xaguzar guztiek ez daukate egan egiteko gaitasun bera, eragina daukate alor hauetan. Eta alor hauek dira bereziki ezinbestekoak konserbazioan, xaguzaren konserbazioan. Ideia bat egiteko, lehen aipatu ditudan 1.400 espezie horietatik, herena gutxienez kontserbazio arazoak dauzka. Zer da populazioen ekologia? Da ikustea populazio bat bideragarria dain edo ez. Hau da, zenbat jaiotzen diren, horietatik zenbat hiltzen diren, zenbatek emigratzen duten, eta zenbatek imigratzen duten. Eta ekologia espeziala bestetik da animaliak nola erabiltzen duen bere ingurunea. Eta horri lotuta filopatria. Filopatria da animalia batek duen sena jaiotako toki hortara bueltatzeko urren urtean. Bi ezagutza darrauek ikertzeko modu bakarra xaguzarretan da markak ezatzea. Harrapaketa, berrarrapaketak egitea. Eta historikoki hau egin izan da eraztunketen bidez. Hor ikusten dituzue jartzen zaizkien eraztunak, egal harrapaketa bat egiten da eta eraztun bide jartzen zaizkie. Kontua da, arazo maitz asko atea dira metodo honekin, baino arazo batzuk ere ematen ditu. Asteko espezie txikieneri zauriak sortzen dizkiete egaletan, baino gero gainera xaguzarrak animalia inteligenteak dira, eta behin harrapatuko dituzu, baino juntzaite hurren urtean, eta ez da trampan euriko. Orduan horrek emaitzen da alborapen bat ematen du. Hauek salbatzeko zein da dagoen edo arazo hauri aurre egiteko, erabiltzen dina da teknologia pasiboak. Hau da, bigarrena atzemate hori, harrapaketa hori izatea pasiboa. Txip bat jartzen zaiago. Horrik ikusten duzuen moduko txip bat. Txip hauek daukaten arazo nagusia da, eukiduten arazo nagusia da, duela gutxi arte antenak, txipak etatzeko erabiltzen ziren antenen detekzio irismena edo oso bajua zela. Orduan, ikerketa txip hauen bidez, geratu daera bat alboratuta, arrakaletan, arboletan eta olako tokietan bizi diren xaguzarretara. Kobazuloetakoak baztertuta. Baina hain, teknologia aurreratu den enean, sortu dira antena potenteak. Antena bat da, gauza simplea bat da, egia esan, txipak dira aurreratu dian egia esan, antenak ez, antenak simplea dira. Antena dira kable bat, jartzen duguna kobazuloko puntu estuenean, begizta baten moduan jarrita. Konparazio bat egitearen, lasterketa batean, korreka laraiubi batek drama txipa, zapatila gerotuta, eta elmuga pasatzen denean, detektatu egiten du elmugak detektatzen du korrikalaria. Hori da guk egiten duguna. Eta egiten dugu kobazuloko hiru espezietan. Batetik ferra xaguzar mediterraneoa, gero arratoi belarria eta koba xaguzarra. Dira hiru espezie, hori antzekoak direla, ze dira Euskal Herrikoak eta kobazuloetakoak, baino haien artean ezberdinak dira. Daukate antzekotasun bat. Hiruek dauzkate kontserbazio arazoak. Ezberdintasun nagusietako bat da egan egiteko duten gaitasuna. Hemen ezkerratik eskubira, ferra xaguzar mediterraneoak da egakera moterena daukana, eta koba xaguzarrak aldiz egiten du azkar eta distantzia handiak egin ditzake. Hau ibiltzen da 1000 metrotan izatzen. Egin degulan bizonatan. Batetik, ferra xaguzar mediterranearekin enkarterrietan, eta beste bi espeziekin araban, maeztu inguruan. Orduan zer danik egin detena? Bueno, udan markatu ditugu animaliak, gero eraiki ditugu antenak, hor txispas lana egin behar izan dugu, eta gero egin duguna da instalatu mendian, eta behin antenak eta instalatuta bateriak eraman. Kargatzen ditugu kamioien bateriak, hogeita hamar kiloko motxila hartu, eta paseo txoa mendira. Lehenengo ebatzi behar izan dugun asuntoa izan da detektagarritasuna. Ez nahi sartuko hontan, gero nahi bat zuek galdetu, besterik gabe. Detektagarritasuna gutxienez, 186 ingurukoa da, eta hausia guztarretan da oso zenbaki altua, bali oso altua gira hauek. Hain sartuko gara pixkat espezie bakoitzean, ikusten biziraupena nolakoa den, eta filopatria hori nolakoa den. Arratoi belarria, edo miotis. Hau da, biziraupenari dagokionez, espezie guztiak antzekoak dira. Lehenengo urtea da kritikoena. Urtean jaiotzen diren xaguzarrak lehenengo negu hori pasatzeko, dauka probabilitate baxuagoa bigarrena pasatzeko baino. Eta gero ere ikusi dugu urtetik urtera aldakorra dagoela. Nekazari zanuztekin gertatzen duen bezala, xaguzarretan ere bai. Daude urte honak, 160-ak pasatzen du lehenengo negua, urte txarrak. Ez da iristen erdira. Komentarioa, xaguzarrek urtero kume bakarra eukitzen dute. Urduan populazioen hazkuntza da
nahiko motela. Eta honek eragina dauka noski konservazioan. Filopatriari dagokionez, arratoi belarriak erakusten du gaztunen eredu tipikoa. Emeak bueltatzen dira, kumatzera, jaio diren toki horretara, arrak dispersatu egiten dira. Hau zergatik, hau honek ze albidetzen du, gene fluxua, ezta? Odolki eta asun arazo horiek saiestea. Kontua da, gazteenak ere, eme gazteak, kumatuko ez direnak ere, bultatu egiten dira, eta bueno, hor dago hori zergatik pasatzen den. Mirenekren aipatu du ikasketa, hori izan daiteke bat, ez? Taldean zaudenean, ikasi ezakezu gerora aman hola izan. Hori da, esplikazio posibilitako bat. Ferra xaguzar, mediterranioaren eredua ikusten badegu, biziraupenean ez dago aldaketa hundirik, arratio belaren antzekoa da, lehenengo urtea kritikoa, aldakorra, biziraupen tasa hori, eta gero, ba bueno, euneko larogeitik gora, eta si larogeita marrak, bizirauten du urtetik urtera. Xaguzar bat bizi daiteke gutxienez, hogeita bost urtekoak harrapatu izan ditugu. Eta filopatriari dagokionez, hau, bueno, honek erakusten patroi berezi bat. Hontan emeak bueltatzen ziren, baino harrak ere bai. Orduan da, zergatik bueltatzen dira harrak. Azteko daukioa arazoak gene fluxuan, hori batetik. Eta gero, xaguzarretan printzipioz, gudak egunez, harrek ez dute zaintza, ez dute karga parentalik hartzen. Emeek kumatzen dute, edoskitzen dute kumea, eta gero ja, independenteak dira. Orduan, bueno, hori da orain espezionekin ikertu beharreko kontuetako bat. Eta bukatzeko, koba xaguzarra, da egan egiteko kapazia egin daukana, eta era berean, arazo gehien eman dizkiguna. Imposible harrapatzea. Juten ginen, eta agertzen zen animali gutxi, orduan biziraupena ezin izan dugu atera, eta filopatria ere gutxienez esan daiteke, lehenen urteetan ez direla bueltatzen, eta mugitzen direla. Hor daukazue Euskal Herriko maparen parte bat, karratu alitzake maestu, jaio diren tokia, eta agertzen diren gezia da gero nun agertu diren. Gu jarri dugu antena toki batean, aibiezen kartirrietan, eta bertan agertzen dira maestuko xaguzarrak. Juten zera busturira, maestukoak. Juten zera oinatuira, maestukoak. Iparralden daude kide frantses bat, iparraldeko kide batzuk, horiek ere antena jartzen dituzte, eta bertan ere agertu dira urtebete ere ez daukaten xaguzarrak. Handik gero juten dira Bordele ingurura. Baina gainera ez da hori bakarrik urrutira juten direla, gero da bai toki bakoitzean gau bakarra pasatzen dute. Hauek ez dakit nun bizi diren, nola egiten duten, baina asko mugitzen dira. Orduan ondorio bezala ja bukatzearen, metodologikoa da neri lehenengo gauza gehien importa zaidana da, metodoa funtzionatzen du, eta beraz, bueno, tesiak aurrera egingo du, eta gero kontserbazio aldetik, hau ere interesgarria, oraintxe bertan Euskal Autonomia Erkidegoan behintzat, dago plan bakarra espezie kabernikola guztientzat. Baina ikusi dugu ereduak oso ezberdinak direla. Ez duela, ez nituzu hiru espezie hain ezberdin, modu berdinean tratatu. Eta besterik gabe, usteet interesgarria dela, espero, xaguzarri buruz eus ikasiko zenutela. Gizartea gerozta naturatik urrutigo dago, eta beraz aukera ugerturatzeko eta horrei buelta emateko, bada, iruditzen zaidela hauek kontserbatzeko aukerarik onena. Eskerrik asko. Mila esker, Lander, galderarik. Egia esan sorpresa jarra eman diguzu xaguzar nomadak existitzen direla deskubritzen naizea. Apa, Lander, mila esker, asko gustatu zaizure aurkezpena eta bueno, jakina da, aber, bueno, zuen iritzia batez ere zuek xaguzarekin ibiltzen zatela, azkenean, bueno, zoonosiek eta gaixotasunek oso fama txarra ekarri diete, ezta? Eta gizartean pertzepzioa asko horrekin lotutago bai mitologiarekin eta. Orduan, bueno, ba zuen, bueno, komentario gisa ere, ba lan askoak azutela gizarteratzeko xaguzarren ta pertzepzio hori aldatzeko, ezta? Hemen Euskal Herrian ditugun kontserbazio arazoen artean, zuek uste zute pertzepzio hori negatibo hori arazoen artean dagola edo ez hain beste hemen. Egia esan ez dakit, igual gero pandemia ondoren agian gertatu da, baina ez hauek daukaten arazo nagusia da animale itxusia direla. Eta egia da. Bueno, zeinen iritzitan, baina. Objetiboki ez dira animalia bereziki politak, ez da
ez dakit, ez da katamotz bat animalia polit bat da, hauek ordea ez. Beraz, zure txeko jardinean katamotza egotea, altzaizu, esan dut, nik katamotz bat nahi dut, ondo, ez dio ezer egingo, baino ganbaran sartzen zaizkizu, ba, honen itxurako 200 saguzar, eta agian kendu egiten dituzu. Halo, gero hori, osasun arloari dagokionez, ez dakit ze puntutaraino, badakit, batez ere Asia ekialdean hor egin direla sekulako sarraskiak, COVID eta gero, atera zelako saguzarretatik zetorrela, eta, bueno, aritu zuten, eta errezituzte, saguzar kolonia, 1000 saguzarko kolonia batera jun, eta denak akabatu. Baina, bueno, hemen ez dakit egia esan, hemen segurenik daukagun basogintza ereduak eta zer ikusi gehiokiko du hauen kontserbazioan. Mila esker. Beste galderarik Landerrentzat, ez? Gozea dute. Bai. Bueno, ba, orain amaitu dugu bai saio hau, baina ez nuke agurtu nahi, ba, zoriondu gabe hizlari guztiak, egia esan, ba, aurkezpenak bikainak izan dira, eta eskerrik asko, eta noski zuei baita ere, ba, entzuteagatik, eta bai, bagoaz dira bazkaltzera.